Martxan goiz hastekoa gara. Gogotxu, markatutako lerrotik irten zaleak. Gureetakoak eta zuenetakoak. Gure sustrai eta zarro gaude. Bide berriak bilatzekoak gara. Izan ginen eta izango gara. Beti horregotekoa gara. Konturatu ezarren. Eta oso argituko, gure meta bakarra. Hauxe da. Etxe ondo gara. Arratsaldeon Irundik, ongi etorri ziklismo zaleok mendeurreneko itzulira, 73. ekitaldia du hemen Iruren abiatu den lasterketak erlojupeko saioarekin. Hasi da aurten itzulia 10 kilometroko saioa eta giroa bero-bero. Izan ere, sailkapen nagusia lehiatzera etorri diren gizonak jada errepidean ikusi ditugu. Ez da ohikoa izan gaurko erlojupekoa, liderrek ez dute azkenerako itxarona izan, eguraldira arpenak ez direla batere onak, eta bada ezpada egin beharko aurretik egin nahi izan dute, berala egingo dugu errepidera. Xabier Usabiaga, arratsaldeon, ongi etorri. Ikuskizuna bermatua daukagu, lehenera aipatu dugu, mundu mailan itzulietan handienak direnak hemen dira, bat izan ezik. Baina ikuskizuna esan dakoa, beste hauekin bermatuta dago. Uste dute Pogačarren falta eta arratsaldeon guztioi, ez dugula askorik somatuko izan ere UAE taldeak oso talde sendua ekarri du eta Juan Ayusok Pogačarren hutsune hori oso ondo beteko du. Ezin dugu daztu, 21 urte izanagatik, Espainiako bueltan 3. eta 4. postuen sailkatutako gizona dela Juan Ayuso, eta berriki Binegoren atzetik Tirreno Adriatikon 2. postuen sailkatu zela. Beraz, uste dut, lau favorito izendatu genitzazkeela lasterketaren lehiarik estuenean ibiltzeko moduan, Ayuso, Roglic, Ebenepoel eta Binego, eta esango nuke iazko garailea Binego beste guztien gainetik jarri beharreko txirrendularia dela. Iazko garailea azken biturrak irabazi dituen Danimarkarra Jonas Binego. Sailkapena ikusi behar dugu, behin-behineko sailkapena, esan dizugu, handienek jada gehienek behintzat lan amaitu baitute eta denborarik onena Roglicena da. Lehen ere erlojupekoak irabaztakoa da, Primoz Roglic Euskal Herriko itzulian lautan nagusitu izan da, Roglic hemen, eta hor da, behin-behineko sailkapenean 12 minutu eta 34 segundoko markarekin lehen postuan, Eskilmose bigarren, Renko Ebenepun 11 segundora 3. Laugarren postuan Binego 15, urrena Ayuso dago Magnalti, Xabier, hor aipatu behar da. Renko Ebenepulek hasiera xelebre txamarra izan duela. Aurreneko bihurgunean hankaz gola joan da. Ez du minik hartu, baina erori eginda eskuinalderako bihurgune batean bizikletak laprast egin dio, eta kontua da horrelako erlojoaren kontrako saio batean, lehen da biziko pedalkolpeetan erortzen balimazara konfiantza pixka bat galdu egiten duzuela, bereziki urrengo bihurgunetarako, eta gaurko erlojoaren kontrako saioa oso izan da teknikoa bereziki lehen da biziko zatian. Bihurgune asko, biribilguneak, eta horren bestez uste dut hasieran erori izanak, konfiantza kendu diola eta haserre horrekin ezin izan duela munduko txapeldunak nahi zuen erlojoaren kontrako saiorik egin. Primoz Roglic, esloveniarra, markarik onenarekin oraindik asko geratzen dira, ikusiko dugu. Inor gaiden Roglicek jarri duen 12 minutu eta 34 segundoko marka hori botatzeko gaiden batazbestekoa, undia, ia 58 kilometro orduko izan da 10 kilometroko ibilbidean. Roglic ikusi behar dugu lanean, Roglic lanean zela, jada Bineko, Ayuso eta hauek euren lana amaituta ziren, hor duzue, Bora Hansgrogeko gizona egia, esan Xabier, Paris-Nizan ikusi genuen bezala ikusita, nik neuentzat, enuen asko uste gaur horrelako saioa egiteko gai izango zenik. Nik favoritoen artean kokatzeko moduko gizontzat jotzen nuen. Alde batetik, itzulia 2 aldiz irabaztako txirrendularia da. Beti egia da, denboraldi hasierak oso onak egin izan dituela eta ona itzulire etorri izan denean aldez aurretik bai Paris-Niza Tirreno edo zerbait irabazita etorri izan dela, baina aurtengo Paris-Niza salbuespentzat joko nuke. Han esan zuten hotzak erabat janda egontzela eta ez zuela egun bakar batean ere behar bezalako gorputzaldirik izan. Edoze moduz badakigu taldez aldatu duen arren prestatzailea ez duela aldatu, zeinen zorrotza eta zintzoa den entrenamenduetan, eta uste dut Roglicek edozeini izugarrizko lanak emango dizkiola hemen azken garaipena lortu nahi duen kasuan ere. Mugarrian 7 minututik jaitsi duen bakarra izan da Primoz Roglic. 6 minutu eta 55 segundoko marka jarri du. Hor duzu, elmugaratzen, Primoz Roglic, gainera deskuido txiki bat izan du. Elmugaratzerakoan, alere markarik honen egin du. 12 minutu eta 34 segundo. Eta hor da, orain zain
Inork hobetzen ote duen zain. Hortxe desbide ikusi dugu. Hortxe, desbideatu egin da, bai. Zertxo baita egin behar zuen eta berak eskuin aldera egin du eta helmuga zeharkatu baino lehen bestela egin kontu are eta denbora hobea egingo zuela eta hor deskuido horrekei segundu batzu behintzat joan zaizkio. 12 moduz berarentzat itzulia oso modu honean hasi da, ez da harrigarria Primoz Roglicek garaipena lortzea, 4 garaipen baditu, Eibarren, Lodosan, Bilbon eta Orainurrena Hondarribian lortu zuen, beraz Roglic zegokion lekuan dagoela esan genezake. Hain zuzen, hemendik gertu lortu zuen, bere azken garaipena itzulian. Primoz Roglicek Ebenepul ikusi behar dugu, esan dizuegu. Ez duela hasiera ona izan, Renko Ebenepul mailotoriarekin ibilia da hemen, 4. amaitu zuen bere itzulia Renko Ebenepulek, begira, abiatu eta aurreneko bihurgunea hor, eskubira hartu behar duen bihurgunean, erori eginda, eta ez dago. Zoru bustiaren aitzakiarik, hemen ezkerrera, Renko Ebenepul eta eskubira orain. Ukalondo horretan hortxe. Eta hortxe. Etzikoan oso azkar, baina nonbait azkarregi. Goizean ibilbidea ikuskatzen izan da, beraz neurriek eta hartuta izango zituzten, garbi dago horrelako erlojuaren kontrako saio bat, hain laburra eta hain azkarra irabazteko, 100% arriskatu beharra dagoela, baina portzentake txiki batean, nabardura batean, utxegitean nahikoa da, hankaz gora joatzeko. Hor ikusi dugu nolako amorrazioa, eta orain segurazki gainera, nolabait, erori horri buelta manairik oso azkar joan da, lehen da biziko zatian oso denbora hona egindu, harik eta iguerara ailegatu den arte. Iguera hasi denean, Roglicekiko segundu bateko atzerapena bakarrik zuen. Igueran ordea, 8 segundu jandizkio Roglicek eta hor atzeratu da eta ezin izan du errekuperatu helmugara bitartean. Egungo erlojupeko munduko txapelduna. Algarbe irabazita, Algarben erlojupeko irabazi zuen. Eta gero Paris izan du. Bere bigarren itzulia hemen 3. izango du honen bestez Renko Ebenepulek. Erlojupeko espezialista, uste dut mundu guztiak gaur favorito nagusitzat mailotoria jazteko bera zuela. Jende guztiak, Roglic eta Roglic ez ezik Eskilmose, Trese Gafredoko, Lidl Trekeko Danimarkarra ere aurretik geratu zaizkio. Uste dute Ebenepulek Fermin ez duela denborarik izan, hor hasieran izan duen konzentrazio galera horri buelta emateko. 10 kilometroko distantzia oso distantzia txikia da, bera gainera badakigu zeinen beroa den eta nola haserretzen den, eta amaieran bere grinik guztia jarri duen arren, eta begira nolako esprinta eman duen, eta erraiak bota dituen arren, ez zait iruditzen, batere lagundu dirik erori horrek, eta segurazki horrengatik ez zuen gaur garaipena lortuko. Han izan duen atzerapena, eta konzentrazio galera kendu ezkero uste dut, Ebenepul gaur behar badamen garaile ere izan zitekeela. Ebenepulen eta Roglicen aurretik, Jonas Binego izan dugu. Irungo ibilbide honetan, Jonas Binego azken itzulia irabazi zuen gizona, esan itzulian garaipena, itzulian bigarren egina ere bada, hain zuzen Roglicen taldekide zela. Lortu zuen podiumeko bigarren koskan amaitzea Jonas Binegok. Hortxe duzue irudietan, Jonas Binego, iaz itzulia irabazi zuen Danimarkarra, iaz nagusitasun handiarekin irabazi zuen azken urteotan sailkapen nagusian bigarrenarekiko garaileak izan duen tarterik handiena lortu zuen Jonas Binegok, eta behin-behineko sailkapenean Roglicekiko 15 segundoko atzerapenarekin geratu da. Esango nuke neurriatean, Fermin, iaz baino are eta gehiago dabilela. Aurten ere, Gran Camino aurrena eta gero Tirreno Adriatiko eta hanka bakarrarekin irabazi ditu. Bera da, Pedersenekin batera urten demoraldi hasieran garaipen gehien lortu duen gizona, 7 garaipen baditu. Gaurko erlojuaren kontrako saioa gainera Tirrenokoa baino txukunagoa egin du eta hemen ibilbide oso gogorri topatuko espaldin badu ere, uste dut mendatetan duen nagustasuna baliatu nahiko duela, bigarren urtez jarraian itzulia emateko. Niretzat favorito argi eta garbi nagusia da Jonas Binego. Ekarri duten taldeak ere erakusten du, garaipenaren bila etorri direla, kontrolan egiteko oso talde sendo ekarri du eta Bisma taldea. Bisma taldea Kursekin da baita hemen, Kursek amaitu du lana, ez da bat ere txukuna izan, Ebenepulek aurreratu egin du, Sepp Kuss iaz Espainiako buelta irabazi zuen Estatu Batuarra, hortxe duzue Jonas Binego bere taldekidea, Bisma berak ere talde polita doka. Azken metroak egiten, 59 segun, 12 izan da bere denbora, beraz, esan bezala Roglicen gandik, 15 segundora, bai. 15 segundora geratu da Jonas Binegoren marka, eta Jonas Binego hemen ikusten ari garen bitartean, Xavier, badu galdaketatxo bat, mugarrian, Isaac del Toro, astindu eman dio, Roglicen markari. 8 segundo, hobetu omen du Isaac del Torok,
nonbait ez da. Pasadiguten informazioa ez da zuzena. Itxaron egingo dugu, eta Itxaron Alfontxo Arroyo lankideari hitza eman da, protagonistaren bat baitu aldamenean, esan behar da, euskaldun batzuk euren lan amaituta direla, besteak beste, Mikel Landa eta Pello Bilbao. Aurrera, Alfontxo. Arratsaldeon bai, ikusten entzule guztiok, momentu honetan, ez dago inor, ikusten duzuen moduan, ez dago protagonistari, pasa dira Euskaldunak Pello Bilbao eta Mikel Landa, gero entzungo ditugu, eta zuek aipatu moduan, zur eta lur, hau zabalik utzi gaitu, Primoz Roglicek egin duen lanarekin 10 minutu eta 34 segunduko marka egin du, eta benetan hau zabalik utzi gaitu, batez ere Paris-Nizan etzelako sasoiko izan esloveniarra. Eta Euskaldunik onena Pello Bilbao dugu, horre aurreneko 10etan, eta 25 segundu galdu ditu Gernikarrak, eta entzun ditzagu orain Gernikarraren hitzak. Gustora indako lanagatik, Ayusok 9 segundu sartu dizkizu. Bai, igoeran pixka galdu dut, nire erritmoan azpitik ibilinaz, eta bueno, tarteko helmuga hortan ja 7 segundu galduta pasanaz, Ayusogaz, eta gero bigarren zatean ondo mantendu dut, baina bueno, igual hasierako repetxo hortan gehiegi jodot, arriskatzera joanaz, alik eta denborarik onena egitera, banekien gaur oso erabakigarra izango dela. Baina, bueno, espero dut Ayusoren denbora, irabazlaren denbora izatea, edo hortik gertu egotea, beraz, 9 segunduko galera, esango geunke, ez dagoela txarto. Hori da, Ayuso, teorian horre egon beharko luke, Espainiarrek, garaipenaren lehia hortan, 9 segundo tarte txikia da. Bai, 9 segundo ez da asko, gaur irabazteko asmoz urtenaz, arriskatzeko gogoz, kondizioak ez dira izan errazak, haizea oso sakar dabil, bolada gogorrak sartzen ziren jaitsieran bebai, errekonozimendu egin aben egunean jaitsiera osorik akoplatuta egiten aben, eta gaur 20 kilometro orduko azkarrago joan gara, haizea alde izan da, eta horrek, arrisku puntu hori emoten izan dutzo bigarren zatiari, eta benetan kronoko diferentziak lehen zatian egingo dira. Eta ibilbidea zer iruditu zaizu? Bueno, nahiko teknikoa, hasieran pabeko tramo horrekin, piko garrantzitsu batzuk egiten ziren hor irteeran, eta gero muskularkia igoerara nahiko ikututa sartunaz, ez? Naizta igoera oso motza izan, 2 kilometro, bukaeran erritmoa mantentzeko arazoak izan dutez, gero berriz errekuperatu eta bigarren zatia ondo inal izan dut, baina igual igoera hobeto manejau ezkero, hurbila gogoteko aukera. Ondo bidean hau ez da argituko azken egunen arte? Bai, azkenean gaur egun garrantzitsua izango da, eta gero espero urrengo 4 etapetan bonifikazioen lehia hortan egotea eta diferentzia txikiak izatea azken egun arte. Eskerrik asko, Pello. Eskerrik asko. Eta zorteon, Pello, zorteon itzulian, demoraldia ondo abiatu zuen, Pello Bilbao, Valentzian, Alagueko Turrean, gero Paris-Nizan etzen, berak nahi bezain ondo ibili, hemen asmatzen duen, hemen etapa bat irabaztako da Pello. Eta itzulia ondo ezagutzen du, askotan egin du Pellok, nahiz eta, bestalde egia den, urte garai honetan, kosta egin izan zaila, berezik etxeko lasterketan, gero demoraldian zehar, eman hori duen maila ematea. Isaac del Toro, Erne Jaun-Andreok azte honekin, ez du azkenean, Roglicena botako azkenean, bigarren zatia luzeari zaio egiten, Isaac del Torori, digute mugarrian markauziak hobetuta zela del Toro, baina ez. Eta 58 segundo. Oso denbora ona. Aurreneko erdian bigarrenean, baina dezente hobea. Denbora ona, eta uste dut, iruditzen zait hemen taldeek duten egitura kontutan hartuta, talde estrategiak ez duela leku handirik izango. Baina UE taldearentzat, Ayuso, Magnalti eta oraingo Isaac del Toro ondo kokatuta egotea garrantzitsua da, edozein zalaparta eta isaldi sortu ezkero, beste batzuek baino baldintza hobeagotan egongo dira eta. Hortze dugu, behineko sailkapena. 20 minutu eta 34 segundo, Roglic. 4 aldiz, itzulian erlojupeko irabaztako esloveniarra beste behin.
Hendik etapa amaitu ezpada ere, hor da. Aurreneko postuan, Eskilmose, 10 segundora, Ebenepul 11-ara, Bineo 15-era, Ayuso 16-ra, Magnalti 23-ra, Ayusok, errojupeko harrigarriak egin izan ditu aurten bertan, Tirreno Adriatikoan. Irabazi zuen, Lidodika Maioren, ibilbide lauan. Eta Pello Bilbao Euskaldunik onena 10. postuan 25 segundora. Eta Landa 55 segundora dukagu. Mikel Landa, Ebenepulen taldekidea. Landak iaz ere podiuma izan zuen amaieran. Bigarren amaitu zuen, iaz. Mikel Landak orain jakina Ebenepul taldean izan da, gauzak ondo. Ebenepul bateri biltzen bada behintzat. Langileranetan beharko du Mikel Landak. Horretarako fitxatu zuten eta eginkizun hori burutu beharko du, eta hori aurtengo bi itzulietan argi eta garbi ikusita. Algarben, non Ebenepole garaipena lortu zuen, 16. postuan sailkatu zen Mikel Landa harentzat lan egiten arituta gero. Ebenepol lider izan ezten kasuan, Kataluniako bolta horren lekuko, han 2. postuan sailkatu da, Pogačarrengatik urruti, baina 2. postuan. Kasu honetan itzulian ez dago zalantzarik, Ebenepol da liderra eta Mikel Landak harentzat egin beharko du. Alex Aramburu, Lizarran izan zuen berragerpena. Alex Aramburu denboraldi hasieran erori eta mina hartuta geldi egon behar izan baitu. Gero altueran konzentrazioa egina da, altueratik orain txastebete etorri eta larun batean Lizarran eta gaur hemen da, itzulian, sastan etapa handia irabaztakoa, Alex Aramburu. Eta eguraldia inbestean, Xavier, ari da, hori ere esan behar da. Lainoak ari dira, gero eta gehiago. Eguraldia gaur goiti bera baldintzatu du erlojuaren kontrako saioa. Batez ere, ez du baldintzatu esan nahi dut emaitzan, baizik eta irteeran. Kontu jakina da eta jendea segurazki harrituta egongo da, jada dagoeneko guk lasterketarekin bat egiterako nolatan favorito nagusi ia guztiak, Jon Izagirre ez beste guztiak, helmugeratuta dauden, bai justu eguraldiagatik. Eguraldi iragarpenak dio, gehientxonek hala uste izan dute behintzat. Egunak aurrera egina ala, haizea indartu eta behar bada euria ere agertu zitekela, eta oraintxe doazen inguru honetan atzo barrutia ikuskatzen izan itzen, eta erabat guztia zegoenean bihurgune hauetan ez pentsa gaurko lasaitasunarekin eta gaurko abiadurarekin bihurguneak hartzeko modurik zegoenik, askoz ere zurrago jokatu beharra zegoen eta mantsoago ibili beharko zuketen, eta horrek eragindu txirrindulari onenak oso modu goiztiarrean ateratzea. Beraz, eguraldiak gaur bere garrantzia egin du eta horri ikusten dugu gainera, goizean argiago egonda eta orain ja laino batzuk ageri dira eta ez bat ere harritu lasterketa amaitzerako tanta batzuk ere erortzen baldin badira eta haizea indartzen baldin bada. Bai, Xavier, eta zuk aipatu duzu eguraldia eta ibilbidea eskerrak euririk ez duen egin, ze gaur ikuskatzen aritu izan direnean ziklistak, ez da bakarrik Pizkok erori. Markel Belokire lurrera joan da, Kreisbik ere lurrera joan da, Heisk ere erortzegutan izan da, beraz, lehorrean ere, arriskutsu samarra izan da, errojupeko honen hasiera. Pizkokena izan da marka, Tom Pizkok, Ineosko ziklista txikia, errojoaren kontrako bizikletarekin, beste behin ere istripo izan zuen Pizkokek. Eta entrenatzen lepauztea utzi zuen. Fonromeun okerrezpana ez. Frantzian, Pirinioetan. Entrenatzen ari zela erori eta lepauztea utzi eta Gironako eritxe batean. Egintzeuten ebaketa. Eta gaur hemen, erori, lepauztea utzi eta ospitalera eraman dute Tom Pizkok. Eta harentzat ere, denboraldiko zitarik garrantzitsuenak oraintxe ziren ailegatzekoak, alde batetik itzulia, gero Ardenetako klasikoak, aurten berak arbideak ere gustukoak ditu, bereziki Flandriako turra, baina ari uko egin zion atzo Ardenetan, Amstel Goldricen, Flechen eta Liesen hobeto biltzeko, eta zer da haiek lehiatzeko modurik gabe geldituko da. Egi esan, gaurko ibilbide erlojuaren kontrako saioko espezialistentzat ez da gustagarria. Ez du onartzen edo baimentzen bizikleta erabat bideratzea edo beraiek esaten dute moduan bizikleta lantzatzea. Hasieran biribilgune eta bihurgune asko dago eta behin igoera egindakoan ere jaitsieran zenbait bihurgune itxuxamar dira eta haietan ere sekulako konzentrazio eskatzen du. Ez da erlojuaren kontrako saioan jarri postura batean eta zure potentzia guztia
aerodinamikarik onenarekin lantzen uzten duen erlojoren kontrako saio. Eta, barkatu, baina eroriko hien ondorioz, ondoren, talde ia denak materiala aldatzen aritu dira. Horren berri izan dutenean, ibilbidea ikuskatu dutenean, materiala ere aldatu dute zenbait taldek. Bueno, zuek erlojupekoaz ari zarete? Xavier, eta Alfonso, eta erlojupekoaz, bere iritzia, Garatek eman digu, eta entzun dezagun, berak izan daitezake, aipatu duzuen horren erruaren zarte handi ba. Ia, zer dioen, Juanma Garatek, Irundarrak, Education Festeko zuzendariak. Ikusgarria izango da, hiriaren leku esanguratsuenak zeharkatuko ditu. 10 kilometroko erlojupekoak itzuliko ilarrak dantzan jarriko ditu hasieratik. Lehen kilometroa teknikoa da eta gero ez da galgarik ikutu beharren mugaraino. 4. kilometroko igoeraren ostean beheranzko joera dauka errepideak. 300 metroko azken aldapatxoa ere badu, 7:8 penditzarekin. Ondoren, San Juan plazan amaitzeko. Ziklista indartsuentzat oso egokia da. Lehen saioak asko baldintzatuko ditu urrengo egunak. Alde txikiak izango dira, lidertza azken egunera arte baldintzatuko du. Itzulia irabazteko hautagai bakoek etapa horiek baletu beharko dituzte. Lasterketa mugitu beharko dugu, gainsarien bila joan, galdutakoa berreskuratzeko. Hortxe beraz, Juanma Garatek, ibilbidea prestatutako ziklista hoiak. Bere hitzetan, gaur, menduten ibilbideari buruzko iritzia, eta hau esan da, lehiaketaren berri man berdizuegu, larun batean galdera luzatu genuen, hain zuzen Puiko Basilikan, azkeneko noiz amaitu zen, Indurain saria, espaldiko kontua dira. Eta zeinak irabazi zuen? Simon Jaitzek irabazi zuen, azkenekoz Indurain saria goian amaitu zenean, 2017an izan zen hori. Eta asmatzaien artean, aurrantxe esango dizuet, zeintza den saria, Bien bitartean begira hor Kiakoski nola ikusten dugun erlojoren kontrako saioan. Postura aerodinamiko hartu bai, baina badazpada burua sarri altxabarra dauka, Laster segurazki buribulgune bat izango du eta. Bueno, saria, esan dezadan, esan naiz eta. Eki Olaberria, baliarraindik erantzun du ekik eta berak izango du. Indurain sarian egindako lehiaketan, asmatzaien artean egindako zozketan, bere izena azaldu zaigu, Eki Olaberria. Eta gaurko ere badaukagu, galdera bat prestatuta, hala dio, gaurko galderak, nor da, itzuliko podiumak gehien zapaldutako euskal ziklista. Eta aukeren artean, Miguel Marin Lasa, Julian Gorospe eta Jon Izagirre jarri dizkizuegu. Hor bada bat, podium asko zapaldutakoa, gehien zapaldutakoa zein dan, jakin nahi dugu. Bien bitartean, behin-behineko etapa sailkapenean Roglic, Skilmose, Benepul, Binego, oie lehen bezalaxe, Bokelan, sartu da orain tartean, Ayusori aurre hartuta, Ayusoren atzerapen berarekin ageri da, baina eguneko gutxiago batzu izango ditu segurueni Bokelane. Magnalti, Armirel, Frantziako erlojupeko txapelduna izana, Isaac del Toro, UAEko gaztea, eta Boitrago, Baringo igotzailea, bere taldekide aurrena, Pello, Tao Gaigan, espaldian ez dugunen berri, Xavier, Giro irabazlea Tao Gaigan, gaur egun Lidl Treken da. Aste beteko itzulietan ez du alako distirarik izan inoiz, Gaiganek. Orain arte bi itzuli egin ditu Algarve eta gero Tirreno Adriatikoan hartu zuen parte, baina protagonismo txiki izan zuen. 29. postuen sailkatu zen eta mendatetan amaitutako etapetan berarentzat egokia ziren haietan ere ez zuen pedalkolpe honik erakutsi. Badirudi itzulira, askotzera gorputzaldi hobearekin ailegatu dela. Jaibain.
Makulu garrantzitsua, UAEn, Jaibain. Eta irabazlea, tartean, gauza txarrogarriak eskaintzen dituen mutila da, Jaibain. Hore, izaera irregularrekoa eta egia da txirrendulari nahiko orekatua dela, erlojoren kontrako saioan ondo ibiltzen da eta mendatetan ere bai. Aurten UAEko turrean lidertza izan zuen, baina etaparik erabakigarrienetan eta modu harrigarrian pot egin zuen eta azkenean 22. postuen salkatu zen, baina irabazteko espaldin bada ere eta lider oso sendo eta orekatu ezpada ere sekulako lanak egin ditzake eta uste dut turrean eta bezala aurten ere itzulian bi talderik sendoenak seguraski Visma eta UAE dire. Michal Kwiatkowski, espaldiko ezaguna Michal Kwiatkowski, naiz eta azken probetan ez den asko nabarmendu. Aspaldiko urteotan morroi lanean dabil. Ardenetako gizona da, Michal Kwiatkowski. Hoxe da bere urte sasoia. Horneko agerraldiak urtekara honetan egin izan ditu Michal Kwiatkowskik. Eta gerora urteetan Frantziako turrean eta liderren aldamenean lanean gogotik aritutako mutila da Poloniarra. Bere garaian Caja Ruralekin pasatzen profesionaletara, Alfonso. Bai, Fermin, Kwiatkowski aipatu duzula, Ineos aipatuta, denbora berbera egin dute, Carlos Rodríguezek, Alex Aramburu eta Castro Bezo, Roglitzen handik, 37 segundura daude. Beraz, Carlos Rodríguezen mailan Alex Aramburu. Giro argia, eguzkia, hemen Irungo plaza nagusian jendetza, ibilbidean zehar ere bai, batez ere Irungo kaleetan. Aurreneko zatia gorantzako joera du, bigarrena azkarra da oso, abiadur hundian egiten duten ibilbide dute, bigarren zatian, bataz bestekoa esan dizuegu, ia 58 kilometro ordukoa izan da Roglicena, hostxe da, Primoz Roglic. Luze itxaron beharrean izango da seguruenik gaur, Primoz Roglic. Eta gustora. Errekuperatzeko, indarrak errekuperatzeko eta normalean hotelean egiten den prozesu hori, begira, nolari den desardeska eta guzti, hor indarrak errekuperatzen oraintxe bertan salkapenean lehendabiziko postuen dagoen Primoz Roglic. Eta segurazki nik uste dut, inork ezingo diola lehendabiziko postu hori kendu. Saio oso nagindu, beste favorituen aldean ere ondo ibili da, eta oso sasoiko dago, eta sasoiko dagoenean, zerbaitegatik lortu izan du lehen ere Primoz Roglicek Olimpiar Jokoetan urrea erlojoren kontrako saioan, 4 garaipen ditu itzulian, 4 garaipen ditu erlojoren kontrako saioan giroan, 4 garaipen ditu erlojoren kontrako saioan Espainiako bueltan, bere palmaresak erakusten dituen 80 garaipenetatik 18 erlojoaren kontra irabazteko dira, espezialistarik onenetariko. Nik ez dakit zer gertatzen zaion, Euskal Herria datorrenean, beti berpiztu egiten da, ez dakit, hemen zer ematen diogun, zerbait emango diogu, Paris-Nizan nola aritu zen ikusita eta gaur nola jardun duen, benetan, sekulako egin du esloveniarrak eta aipatu duzue, bosgarren garaipena lortzeko bidean da hemen, itzuliko erroiteko batean. Bosgarrenez, ari da, Euskal Herriko itzule egiten, Primoz Roglic. Bere aurreneko itzulean, 5. bukatu zuen. Ondorengo biak irabazi egin zituen. Orain 2 urtez 8. bukatu zuen. Iaz etzen izan, eta urten hemen da, eta itxura batean hasiera behintzat bikaina izango du itzuliak berarentzat. Esan bezala, 34 urte, Bora taldearekin da gaur egun, Borarekin 2 urterako sinatu zuen, Primoz Roglicek, Paris-Nizan 10. izan zen. Esan behar da, Paris-Nizan taldekako errojupekoan, taldeko onena izan zela, gero egin zuen huts. Ibilbide menditsuak izan zituzten etapetan ibili zen ezinean. Baina taldekako errojupekoan bere izan zen taldeko onena. Mundu guztiak izaten du salbuespenen bat, eta uste dut aurten Paris-Nizan Primoz Roglicik gertatu zaiona salbuespentzat hartu behar dugula. Azken urte hauetan, beti denboraldi esieran oso ondo ibilitzen delako. 2023an bertan, Tirreno eta Kataluniako bolta irabazi zituen lehen urtean denboraldi hasieran, 2022an Paris-Niza irabazi zuen, 21 ez zuen Paris-Niza irabazi gogoan izango zuen azkeneko etapan erori eta baina
urte hartan ere 3 etapa garaipen lortu etorri zen eta azken urte guzti hauetan denboraldi hasiera zoragarriak egin ditu. Horregatik izan da deigarria Paris-Nizan izan duen pedalkolpe hausiagoa, salkapenean 10. izan zen, baina hemen puntu-puntuan. Eta Unai Iribarremen, Roglic bezala xau ere maiota aldatuta urten, Euskadirekin ibilita orain, Kenfarman da, Ibarrakoa, 13 minutu eta 46 segundo, Unai Iribarren denbora, hauek urteko lasterketarik handiena dute, aste honetan, bai Kenfarmakoek, Euskaltel Euskadikoek, Kaja Ruralekoek, talde gonbidatuak dira, Golturreko lasterketa bat dau eurentzat eta etxekoa. Golturrekoa eta etxekoa. Abiatu aurretik Juan Joroz, Kenfarma taldeko zuzendariarekin egon gara eta motivatuta, galdetu diogut eta motivatuta egongo ez gara ba, hemen motivatuta ez dagoen txirrendularia, ez da txirrendularia, esan du Juan Jorozek eta egia da, hemen etxeko txirrendularia bereziki, oso gogotsu dabiltza. Begira, leheno, erori bat ikusi dugu, beste bat orain. Beno, guk izen batzuk eman ditugu, Xavier. Aipatu dugu Binego, aipatu dugu Roglic, Evenepoel, eta badira hor beste zenbait ere aipamena merezi dutenak eta ondorengo bideoan labur bilduko dugu, Xavier Anduza lankideak. Aurten hemen parte hartzen ari diren hauek, zertarako aukerak zer egiteko moduan, non nabarmentzeko eta bereziki zein diren aipagarrienak. Jonas Binego, Renko Evenepoel eta Primoz Roglic. Turra irabazteko 4 favorito nagusietatik 3 itzulian dira. Tadej Pogačar bakarrik falta da. 5. itzulia izango da Binegorentzat, 2. izan zen 2021 eta nagusitasun ikaragarriz irabazi zuen iazko ekitaldia. 3 etapa eta nagusi eraman zituen Danimarkarrak. Aurten Gran Camino eta Tirreno egin eta 2 irabazi ditu, guztira 11 lehiaketa egun eta 7 garaipen dagoeneko 2024an. Evenepoelentzat 2. partaidetza izango da, ez du sekula etaparik irabazi, 2. izan zen Hondarribiako erlojuaren aurkakoan eta Arrateko etapari horiz jantzita ekin bazion ere 4. amaitu zuen nagusian. Aurten Figueirako klasikoa eta Algarbe irabazi eta gero 2. izan da Paris-Nizan. 14 lehiaketa egun eta 4 garaipenekin iritsi da. 5. itzulia da Primoz Roglicentzat eta oso protagonista izan da beti Euskal Errepideetan. 2 ekitaldi irabazi ditu 2018an lehenengoa eta Binego eta Pogačarren aurretik 2021ekoa. Aurten talde zaldatuta boran ari da eta momentuz ez du bere mailarik onena eman. Paris-Niza da lehiatu duen lasterketa bakarra eta 10. postuan amaitu zuen. Hauek dira favorito nagusiak, baina ez inaztu beste izen batzuk. Juan Ayuso, Hindley Godi eta nola ez. Pello Bilbao eta iaz, Binegoren ondoan podiumean izan ziren Mikel Landa eta Jon Izagirre. Bi euskaldun izan zituen aldamenean, Binego giaz itzuliaren amaieran Eibarren azken podiumean. Roglic, Eskilmos, Evenepoel, Binego, Bokelan, Ayuso, Magnalti, Armirel, Del Toro eta Buitrago. Ez da aldaketarik. Ari da jendea legatzen, Unai Iribarra sartzen ikusi dugu, Nance Peters sartu da, Xavier Berasategik ere inguruan behar du, honetan, Elmuga inguruan, itzulean debutaria den Goierritarrak, Gero Kiakoski, urrena Oskar Onli, minutuko tartearekin ari dira biatzen, eta lana bukatu duen beste gizon baten gana jo behar dugu, Mikel Landaren gana, Alfontxo. Mikel, 58 segundu galdu dituzu, Roglicekiko gustora egindako landarekin. Bueno, denbora desente da, baina oraindik itzulia gelditzen da, eta nire burua ez da sailkapen orokorra lehiatzea. Horre favorito noiaren artean diferentziak ez dira handiak, baina Roglicek berak egin du sekulako denbora. Bai, horren beste denbora ateratzea horrelako ibilbide batean oso ondo dagoen seinale da eta ikusiko dugu. Zure liderra Renko sasoiko egongo da? Bai, oso ondo ikusi dut eta ea gaurkoan Roglicen denboran dagoen. Zasmo dituzu Renko laguntzea itzulenetan da ahal bada etapa garaipenen lehian sartzea? Bai, hori gustatuko litzaidak, Renko hori asko laguntzea eta ea etaparen bat lehiatzeko aukera daukadan. Zer egin beharko luke hemen ibilbide honekin Renkok irabazteko gaur? Bueno, denbora zail asko daude, ez dut ere askarra dela etapak lehiatzeko,
eta ea gero azken egun horretan bataia mantentzeko kapasa den. Eskerrik asko eta gozatu. Vale. Pello Bilbok bezalaxe, Mikel Landak ere, 9. egingo du itzulia eta argi utzi du Xabier, zalantzaren bazuen bakarren batek, Renkorentzat, egingo duela egin behar duen guztia. Alegia, bera nahiz eta protagonista izan den, protagonista hundia hemen etxeko lasterketan, iaz 2, Renko Benepulezia izan da taldean, ez da, bestalde harritzeko. Uste dute logikoa dela beraien planteamentua azken urte hauetan, Patrick Lefebrek ezer nahi izan baldin badu Renko Benepolen inguruko mendatetako atala indartzea izan da, eta horretan emakuluri garrantzitsuena Mikel Landa izango da, eta hori Algarben ere garbi ikusten. Han sasoi honean ez onarren lanean zintzo aritu zen, bikain aritu zen, zenbait unetan azkenek erreleboa berak eman zion, eta uste dut hemen ere antzeko zerbait izango dutela. Ez dakit, ez zait iruditzen beraien eginkizuna kontrolana izango denik, baizik eta segurazki Primoz Roglicen boraren kontra edo Binegoren Bismaren kontra jotzea izango da, eta horretarako lasterketa mugitu gogortu egin beharko da, eta mendatak agertzen direnean Mikel Landak sailkapen nagusian pentsatu gabe eginkizun edo bete behar hori bete behar. Xabier Berasategiren denbora badaukagu. 14 minutu eta 15 segundo. Ez du elmugaratzen ikusi, baina lana bukatuta da. Xabier Berasategi. Hemen Schachman iruditan Fermin. Protagonista izan dakoa. Zumarragan, nagusitu zen erlojupekoan, Zumarragako erlojupekoan. Eta erlojupekoan ezik, berak eta taldeak, itzulia, egin zuten. Berak 3 etapa garepen lortu zituen, baina uste dut Schachmanen adibidetik orain lider dagoen gizonak, eta berak ere eskarmentu hori badu, gauza bat ikasi behar dutela. Lehendabiziko egunean erlojuaren kontrako saio irabazi, eta gero itzulia eramatea ere ez dela bat ere lan erraza izaten. Schachmani gertatu zitzaion, eta Primoz Roglici berari ere bai. Primoz Roglicek erlojuaren kontrako saioa eta lehendabiziko egunean lidertza hartuagatik, bera badaki azken egunean elastiko hori soinean podioneko lehendabiziko postuen izatea ez dela beti erraza. Hori egindakoak gutxi batzuk baino ez dira, hemen historia osoan lehen egunetik azkenera arte lehendabiziko posteri utzi diotenak, Alberto Contadorrek birritan egin zuen, eta beste pare batek, gure aroan behintzat, Jalabertek eta Romingerrek egingo zuten segurazki. Roglicek bere horreneko erlojupekoa Ibarren irabazi zuen, itzulia Valverdek eraman zuen. Lodosan erlojupekoa eta itzuliko sailkapen nagusiak ateatu zituen 2018an Roglicek urrena gauza bera Bilbon egin zen 2021an erlojupekoa eta sailkapen nagusia. Eta Hondarribian erlojupeko irabazi zuen, baina senduzuna. Daniel Felipe Martínez izan zen garaile azken sailkapenean Jaibain saio bikaina, ikaragarriari egiten Jaibain, Australiako erlojupeko txapelduna izana da. Jaibain botakote du, ikustezagun, 34, ez. Baina asko gerturatu zaio Roglicen 12:34 marka horri. 7 segundo besterik ez. UAEko txirrendulariak sekulako maila ematen ari dira erlojuaren kontrako saioan. Jan Bain, Juan Ayuso, Isaac del Toro, Brandon McNulty, 4 txirrendulari, lehendabiziko 8 postuetan behintzat izango dira, beraz, atera kontuak ze maila ematen ari diren. Horregatik azpimarratu dut lehen, talde jokoak garrantziarik balu, talde honek 4 ordezkari izan ditzazke mugimendu horietareko. Kontua da, astebeteko itzuli batean eta lidertzan, Bora taldeko gizon bat edo Bisma taldeko ordezkari bat egonda, talde horiek nahikoa badira edozein mugimendu teoria behintzat kontrolatzeko. Maximilian Schachman berriz ere. Euskaldun batzuk aipatu ditugu, oraindik beste batzuk zain daude. Hor, sailkapenari begira izango den gauzak ondo, ala iruditzen zaigu izango dela, eta aipatu beharko dugu Jon Izagirre, arratsaldeko 4 eta 24 minututan abiatuko da. Aurrez izango dira, Omar Fraile, Gorka Izagirre, Markel Beloki, Txomin Juaristi, eta gero Jon Izagirren atzetik, Jon Agirre, Victor de la Parte, Igor Arrieta, eta Jonathan Lastra izango da, Euskaldunen artean azkena. Arratsaldeko 5 minutu bat gutxi izango da.
Bilbotarrak erlojupekoari ekiten dionean. Stefano Oldani, ofisekoa. Euskaldenen parte hartzea kopuruz, aurten oso oparoa da. Kontatu ezpadin baditu, uste dut hogeita lau euskal txirrendulari direla tropel horretan. Eta kirol maila aski desberdinekoak. Horregatik batzuk segurazki bihartik aurrera hasieratik izan daitezken iesaldietan murgilduta ikusiko ditugu. Honenak salkapen nagusia helburu dutela eta horien artean Jon Izagirre aipatu beharko dugu. Jon Izagirrek Euskal Herriko itzulian alako eraldatze bat izaten du eta egin kontu behin irabazi, beste batean bigarren izan zela eta hirugarren postuan 4 aldiz izan dela Jon Izagirre. Bi etapa garaipen ere baditu, Mikel Indurain sarian aurreko larun batean 4. postuen salkatu zen, beraz Jon Izagirre eta Pello Bilbao aurten ere intentzioz, helburuz podiumaren atzetik ibil daitezken gizonak izan daitezke. Aurten partaidetza bikaina da benetan, lehen ere esan dugu, itzulerik handienak irabazioi dituzten eta lauko magiko horretatik bakarra falta da Pogačar, beraz Ayusori, Binegori, Ayusori, aurten Eskilmoseri, hoiek guzti aurre egitea ez da bat ere lan erraz izango. Baina teorian, lauko nagusi horretatik ondoren dagoen sailean, Jon Izagirre eta Pello Bilbao kokatzeko moduko gizonak. Euskaldunak aipatu dituzu, Xavier, eta Euskaldunak artean gazteak aipatu behar dira. Igor Arri eta Markel Beloki, pelotiko gaztenetako bat, larun batean Lizarran lasterketa ona egin zuen aurre lanean buru belarri, eta gazten belanaldi hau ere azpimarratu behar da, Jon Barrenetxe ere ez da aztu behar, beraz, eskarmentu duen apartekoak ditugu, eta gazteak ere onak gatoz. Barrenetxe gainera ibilbidean da, eta hurrengo euskalduna Joseba López izan. Eta esan dizugu, Roglic da hemen markarik onena eginda, laster berritu behar ditugu denborarik onena egindako gizon hoien helmugaratzea ikusi behar dugu berriz ere hemen Julian Bernard, Ideltrekeko gizona dator. Jean-François Bernard, zikista handiaren semea. Minutu eta 13 segundora. Esan bezala, ikus dezagun Primoz Roglic. Lana bukatzen, Primoz Roglic 10 kilometroko ibilbidean, ia 58 kilometro orduko abiaduran izan dugu. Primoz Roglic gaur egun, Bora taldean da. Kruiswijk, Binegoren taldekidea, Kruiswijk, Kus, Van Belle, Staunemitet, Ben Tablet eta Milan Baderrekin da. Aurten Jonas Binego Euskal Herriko itzulian. 4, 3, 2, 1, salida. Beste txirrendulari batzuen erreferentziak izan ditugu eta ikusten da Kruiswijk ez dela behar bezala lehiatzen ari. Segurazki ez dagoela motivatuta eta mailaz ere justuxiagoa da. Eben begira Juan Ayuso Burgoneri nola hartu duen, azkeneko metroetan nola esprintatu duen, hau beste gogo bat, beste motivazio bat, beste grina bat, beste amorrazio bat somatzen zaie, erraia botatzen azkeneko metroetan. Eta hori euren ibilian ere uste dut Kruiswijken eta Juan Ayusoren mugaratzea aski esanguratsuak direla. Denbora egonena jarri du, Ayuso mugaratu denean, orain, 6. postuan ageri zaigun Juan Ayuso. Hemen Pello, irudietan Pello ere saio polita egin du. Honek ere, normalen bezala, orain zerbait atzera egin du. Behin-behineko saikapenean 12. postuan daukagu, Gernikarra. Alfonso Arroyori egindako elkarrizketan, edo Alfonso Arroyok egin dion elkarrizketan aztertu du, sakon aztertu eta zehatz aipatu du gainera non egin dituen hutsegiteak edo, eta berak aipatu du mendatean indarrak eta ez dituela ondo orekatu eta horren ondorioz halako aitzakia txiki batek jarri dio berak egindako saioari. Edoze moduz, lehendabiziko postuetan, eta aparteko atzerapenik gabe jokoan ibiltzeko moduen egon daiteke Pello Bilbao. Motivazioz oso jantzita, bera gainera aurten bertan Valentzian 6. izan zen, UAEko turren 3. postuen ere bai, itzulian etapa bat irabaztekoa da, aurten ere segurazki helburu hori izango. Ailegatu denean, Kontxiren denbora, bota du Pello Bilbao. Bere denbora,
Bai, minutu eta 59 segundo. Eta ben Primoz Roglic. Goizean beroketa saio egin duenean, kasko horrekin berarekin atentzioan mandit, nolabait goizean egiten den saioan behar bada ibilbidea ikuskatzea eta gehiago izaten da, baina bera oso protokolozalea da, oso metodikoa, oso perfekzionista, eta bere aparagailu eta gero lehiaketan erabili dituen gailu guztiak puntu-puntuan jarrita egin du ikuskatze lana. Eta Xabier, horren inguruan, Roglic eta Boraren inguruan, guzik, erroi bekuetan darabilen kaskoan, barruti daramaten babes hori, debekatu egin dio datorren astetik aurrera, beraz gaurkoa izan daiteke, azken erroi bekoa hori erabiltzen. Fismakoen kaskoekin ere, gora bera izan da, momentuz, ez dute aldatu beharrik izango Fismakoek. Orain aterauten kasko horrekin jarraitu izango dute. Hemen Roglic okerrako bidea hartu du. Elmugaratzerakoan. Hemen Fismako kaskoa. Fismako kaskoa. Bai, zona. 4, 3, ikusgarria, oso ikusgarria. Eta segurazki ikusteko itxusi ere bai. Baina aerodinamika lantzen aritu direnek horrela diseinatu dutenerako egindako probak eginda horrek izango du bere abantaila. Kontua da nazioarteko txirrindularitza elkargoak nolabait teknikari baino, alor personalari, gizakiari garrantzi gehiago eman nahi dio, eta teknikak edo teknologiak aurrerapenen bat proposartzen duen bakoitzean, uste dut atzerako xamarrere jokatzen dutela eta beti mugak jarriz ibiltzen dira. Horregatik, orain kaskoen gaia behintzat oso aztergai eta begitan hartuta dauka nazioarteko txirrindularitza elkargoa. Garbidean egiten duten igoeratxo hemen Irungo kaleetan, kaskoa dena, Xabier, bai, itxura batean, txusia edo, baina gauza bera gertatu zitzaigun, Greg LeMonek aurrenekoz kasko berezi hura atera zuenean, mundu guztiaren ahotan egon zen, nola diteke, horrelako kaskoa ze formatagoa zen. Piko edo kazuelo hori buruan hartuta ibiltzea, esaten zen. Hori nara esateatik. Bai, eta Education Firsten kaskoa ere ez da atzan geratzen, Ez, antzekoa. Eta Education Firste gainera hauek baino lehenago darabil hauek, Education Firstekoek hauek baino lehenagotik darabilte aldamenetan halako Egatz batzuk bezala dituen kaskoa. Zabaltzen den kaskoa. Nik uste dut aurrerapenari ere ezin zaizkiola ateak erabat jarri eta txirrendularitzak eta erabiltzen den arropak eta prestaketak eta denak aurrera egiten duten moduan teknologiaren baliabideak ere baimendu egin beharko lirateke non eta batzuei mesede eta beste batzuei kalte egiten ez dieten bitartean. Hau da, denek baldin badute gailu berdinak ibiltzeko aukera, uste dut denentzat izan daitekela mesedegarri eta horren bestez baimentzeko. Osbinoren elmugaratzea Roglicen atzetik 15 segundora geratu da Jonas Pinego, gero artean sartu zezkio Renko Benepul, Eskil Mose eta azkena Deibain izan da. Hemen Mikel Landa 15 segundoko galera izan du elmuga, baina esan digu Mikel Landak ez duela parteko helbururik aurten saikapen nagusiari begira. Beno, Benepulek maixo badauka, hemen Euskal Herriko errepide hauetan, izan dezake maixorik onenetakoa dauka, errepidean bertan aldamenean irauteko moduko maixoa gainera. Hemen Beneko elbera eta berehala ikusiko duzue, lehen da biziko zuzengune honetan aurrena ezkerretara bihurgune hartu, eta gero etzurudien azkarregi zijoanik, begiratu batean mentzat ez zuen arriskurik zuenik ematen, baina eskubirako ukalondo horretan bizikletak laprast egin dio eta hankaz gora joan da Beneko el. Hortxe, minik ez du hartu, baina haserrea eskukolpe horrekin erakutsi du, eta gero abiatu denean berehala jarri da Primoz Roglicen denboretan, mendate hasi denean segundu bateko tartea baino etzegoen, baina mendate gailurrean 8 segundukoa. Begira hemen, zeinen ikusgarria den Visma taldeko txirrendularia pasatzen duenean, eta ez pentsa edon ordenik. Iaz Espainiako buelta irabazi zuen, sekus da, oraintxe bertan, Ebenepolek pasa, eta pasa bakarrik ez atzen utzi duen txirrendularia. Begira, espezialista peto bat, eta erlojuaren kontra hain ondo moldatzen ez den txirrendulari baten artean egon daiteken alde izugarria. Renko Benepul, Algarbe irabazita, Paris-Nizan bigarren eginda, itzulian posturik onena, laugarrena du.
itzulian ez da askotan izan. Itzulian, mailotoriarekin ibili zen. Mailotoria galdu zuen, baina duintasunez. Zuen amore eman, alere. Renko Benepulek, etzen ondoratu. 24 urte ditu gaur egun. Renko Benepulek eta 2026 arte sinatua dauka Lefebvrerekin. Datu batek uste dut ondo erakusten duela zeinen espezialistaren erlojuaren kontrako saioan, Fermin. Bueno, alde batetik palmaresa. Soinien daraman, hortzadar elastikoa. Europako txapeldunera izana da, giroan erlojuaren kontra 2 etapa garipen lortu izan ditu eta bueltan beste etapa garipen bat erlojuaren kontrako saioan. Lehen aipatu dut, Roglicek 80 garaipen ditu bere palmaresean. Haietatik 18 erlojuaren kontrako saioan. Eta aldiz, Renko Benepolek 54 garaipen ditu 13 erlojuaren kontrako saioan. Proportzio horretan ere ikusten da, Benepol espezialista hobea izan daitekela, gauza elkapenak horrelakorik frogatzen ez badu ere. Gorka Izagirre abiatzen ikusi dugu, gorka da, hemen parte hartzen ari diren Euskaldunen artean, gehienetan parte hartutakoa. 13. itzulia du aurten Gorka Izagirre, hortxe behineko etapa sailkapena. Roglic, Jaibain, Eskilmose, Ebenepul, Binego, ondorengo postuetan Aioso 7. Eta hau esan da iragarkintzat arte bat egin behar dugu. Iragarkitara bidean, gaurko lehiaketako galdera berrituko dugu, norda itzuliko podiuma, gehien zapaldutako euskal ziklista. Miguel Mari Lasa, Julian Gorospedo eta Jon Izagirre eta ITE.eu zenez, Instagrameko kontuan. Utzi behar duzu erantzuna. Gure zozketak Instagrameko kontuaren bitartez izango baitira itzuliak. Esan dakoa, iragarkintza tartetxo bat eta berela gara berriz ere, Irundik itzuliko erlojupekoarekin. Jarritzen dugu ordu 2:10 hasi da erlojupeko arratsaldeko 5 eta 17 minututan izango da azkena irteeran. Denboran ez da aldaketarik, Roglic, zaigu denbora igonen egin da 9 minutu eta 34 segundo, Jaibain 2. Eskilmose 3. Marc Sulermen. UAE, saio politari da egiten, UAE Gordoka, Jaibain, 2. postuan, Ayuso, 6. Magnalti, 9. alegia, 3 lagun aurreneko 10etan, eta 4. ez da aparte, 12. dago, Isaac del Toro. UAEko azkena, gaur, Igor Arrieta izango da. Eta Lehor eta Ateri, eta oraindik zorionez, urdingunez zabala, naiz eta gero eta laino gehiago ikus liteke. Gero argi izan dugu, tarteka izea, esan izugu erlojupekoan, talde bururik gehienek aurretik egitea erabaki dute. Eta orain, sailkapenari begira, Jon Izagirre ipatu beharko dugu. 24 minututan izango da. Beraz, 19 minutu barru ekingo dio Jon Izagirre. Eta lankideok, astaliko partez, gaur ondo aritu dena, eta asko posten ez dena, Euskal Herriko itzulean irabaztea zaren badaki, eta irabaztea zaren badaki. Maximilian Isakman da, 16 segundora dago hor, eta benetan, ozen naiz Alemaniarra, horra horrean ikusten. 8. dago, bai, eta Omar Freilem. Eta hor une batez, Beloki ikusi dugu, Markel, oso Beloki mundiaren zenean, Markel Beloki, erlojupeko saioetan junior mailan Espainiako txapeldun, proba asko irabaztako. Eta mundiko txapelketan ere bitan hartu zuen parte, baina erlojuaren kontrako saioan espezialista izateagatik aukeratu zuten Glasgow parte hartzeko. Eta berak gustoko duen espezialitatea da gainera. Hori da, ibilbideko lehen da biziko zatian dagoen bihurgunerik txarrenetako pare bat, aurrena eskuinera eta gero ezkerretara, eta goitiperako joenarekin dago gainera, errepideare eskuxamarra, eta Markel Belokik orain, nolabait ere balietu beharko ditu bere erlojuaren kontrako saioko baliabide fisiko. Protagonista dago gurekin, Omar Freile, elmugaratu berri. Bueno, Omar, ¿con qué sensaciones has terminado la crono? Bueno, es una crono muy cortita, muy intensa.
Al final, en cuanto coronas arriba, la parte final se hace súper rápida y hay que dejar un poquito de fuerza porque hay que empujar bastante y bueno, bien, la verdad que bonito. La jornada ha empezado mal para vosotros hoy, ¿eh? Sí, la verdad que la caída de Ton ha sido una... hablando mal, al final era nuestro líder, Ton estaba realmente bien y bueno, pues tendremos que reestructurar, ojalá que no tenga nada más que las abrasiones y le podemos tener a tope las órdenes. ¿Será Carlos Rodríguez el líder del equipo? Sí, eso es, Carlos será ahora pues un poco el líder y día a día vamos a ir viendo. Luego se decidirá en el último día, ¿no? Sí, ya se ha visto que el top 10 de la general ya se ha dibujado y de cara pues bueno, a un día ratonero, pero la idea es avivar. ¿Habrá ocasiones para brillar o más? Bueno, veremos a ver. Si tenemos la oportunidad lo intentaremos. Eskerrik asko. Sí. Santurtziarra. Marfrelde, arnasa luzeko mutila. Morroia, langilea. Berriz ere, katalana, Marc Schuller. Solizon irregularra. Ona, maila honean dabilenean eta maila honen harrapatzen duenean garaipen handiak lortutako ere bai, Euskal Herri horren lekuko Espainiako bueltarekin bereziki, baina uste dute kasu honetan ikusita Jai Fine, Ayuso bereziki, Magnauti eta Isaac del Toro nola ibili diren Marsolarrek uste dute talde langile bete beharrak osatu beharko ditu. Palizniza bat ere badoka bere palmaresean Marsolarrek eta hor Marfrailek Carlos Rodríguez aipatu duenez, Marsolarrek ondo gogoan izango du, itzulian gertatu zitzaiona Carlos Rodríguez egun guztia gurpilen eraman eta gero Maiabian, goian, kaskoan amaitu zenean Carlos Rodríguezek menderetu baitzuen Marc Schuller. Hemen Markel Beloki erlojonen kontrako espezialista handia junior mailatik profesionaletara zuzenean pasaden Gasteiztarra mutil garaia. Bistan du goruntzeko joerarekin doala, garapen arintxa marra mugitzen ari da orantxe bere. Teknika lantzea gustatzen zaion horietarikoa da. Eta bai, Espainiako txapelketa erlojupekoa berak irabazi zuen eta iraupen dutekoan bigarren izan zen. Erlojupeko saioak beti egin izan ditu ondo, oso gustoko ditu gainera erlojupeko saioak Markel Beloki. Olaberriko igoerako zaterik gogorrenetariko batean da, tarterik gogorrenean mito 8 penditzu dauka, hortxe pasadu bat, orain, autobidea gainetik pasako duen zubi horretara, hor bera izango du eta gero hasiko daia azkeneko zatia, kilometroan edo gutxi gara berauneko 6-8 penditzarekin igo beharreko da. Eta hemen Xelin, iaz leitzan etapa irabazizuena, iaz borarekin zen, ira Xelin. Kadentzia, joitu zait polita Belokirena, oso. Altua, hor ikusten zen orain txirrendulari oso bera eta indarrez eta segurazki justiziago, beste batzuek antzeko kadentzia, baina abiadura itxura azkarrago armaten dute, ikustu garapen luzeago sartuta ibiltzen direlak. Orain ina luzeagoarekin. Markel Beloki, bere aurreneko itzulian, profesionaletan egiten ari den aurreneko denboraldian, zara junior mailatik zuzenean pasada maila nagusira. Zuti jarrita goratu aurreneko erdian, dena gorantza dutela eta gero bigarren erdia beherantza. Markel. Bene polen irudia ikusi ditugu eta une bakar baten ere ez da zutitu. Hor ikusten da, espezialistarik onenek eta gura zerbaitegatik da munduko txapelduna. Abiadura handian, postura aerodinamikoan eta zutitu gabe uneko 6-8 penditzak aurrera ateratzeko gaitasuna badutela. Gazteagoek horretan komeria gehiago eta horredatik ikusi dugunen Markel Beloki zuti jarrita. 30 segundos. Berwick, Sebastian Berwick, Caja Rural, etxeko taldea. Caja Ruralek hemen debutabili bat badu, Gorka Sorarrain, Tolosarra, hasiera-hasieran izan da Gorka. Alegia, amabiak eta ez dakit, amabiak eta amabi, hirugarren edo zeteten izan, bai, amabiak eta amabi minututan. Abiatuta egin du saioa Gorka Sorarrainek. Oso ibilbide berezia izan duenak, profesionetara lehatzeko berezia, ezoikoa, esango nuke, berezia baino ezoikoa. Eta horregatik uste dut meritu izugarria aitortu behartzaiola Gorka Sorarraini. Orain dela 2 urtera arte, saskibaloian ibiltzen zen,
Hau da, fisiologikoki egiten den esportzu motak txirrindularitzarekin bat ere zerikusirik ez duen kirola, batzuk atletismotik, mendibizikletatik, edo behar bada igeritik etorrita ere, neurri batean antzeko esportzuak, esportzu aerobikoak izan daitezke eta txirrindularitzara egokitzeko prozedura azkarragoa izan daiteke. Gorka Sorrarain beste mundu batetik etorri da, saskibaloitik, zerikusirik ez zeukan kirol batetik eta horregatik, hain denbora tarte txikian, profesionaletara llegatzeko gaitasuna erakustea hori benetan miresgarria da. Uste dut gainera oraindik bere astapenetan dagoela, adinean ez da umea, baina fisiologikoki eta kirol honetan oraindik haurtxo bat dela esan genezake, eta teorian zortea lagun berak lana jarriko baitu, oraindik gora egin beharko luken gizona dela iruditzen zait, jatorriz alde batetik behintzat, Alkizakoa eta izatez Tolosarra den Gorka. Gorka Izagirre. Zantzela bera da hemen eskarbenturik handiena lasterketa honetan duen euskal ziklista. 2009 nintzuen, bere aurreneko itzulia, bere espanez. Ata hundik, bilatu zen itzulia, eta eguneko iesaldean ibili zen, laukote batean, ieskide beste, Pino Fernandez izan zen egunartan Gorka Izagirre, hemen segitzen du, Contempolis Anpo taldearekin debutatu zuen, gaur egun Kofi izan da, eta tartean talde batzuk ezagutu ditu Gorka Izagirre. Eta iesaldi aipatu dut Fermin eta Maika iesaldi ere harrapatu izan ditu, eta bat gogoan dauka Frantziako turrea, bera gaztea zenean, Fili Gilbert, Sandi Casar, Sagan, Peter Saganekin iesaldian sartu eta orduan umemoko bat zen Gorka Izagirre eta uste dut, gero jende guztia garaipenari begiratzen dio, baina niretzat behintzat, eta behar bada oso begiratu bihotzekoa edo sentimentuzkoa izango da, baina horrelako xehetasunak niretzat oso garrantzitsua dira eta kirolari batek duen mailaren adierazgarri ere bai. Ja, beherantzako joera hartuta Markel Beloki. Omar Frarik esan du, bigarren erdirako gorde egin behar da. Asko mamertzeo bigarren erdi honetan. Eta beherantz egiten duen. Hasieran, mendate guztiak zela jetxiera handixamarra dauka eta bihurgune batzuetan kontu zibili barrekoa, baina Olaberria auzora gerturatzearekin batera azkeneko 2 kilometroetan beherantzko joera bai, baina 60 kilometro orduko abiadurera gerturatzeko garapen luzeak azkar mugitu behar dira eta ingurumari horretan doa. Halako gero koskatxo batzuk ere baditu, oraintxe bertan pasatzen ari den horietariko bat, eta gero bihurgune itxuak ere bai, eta buruan ibilbidea ondo memorizatuta edukitzeak izugarrizko abantaila ere ekartzen du. Bihurgune batzuk itxixamarrak dirudite, baina azkar hartzeko modukoak dira, eta ikusten ez duzunean gehiegi beldurtu ezkero, hor galgak sakatu eta abiadura jaitsi egiten duzu. Horregatik, jakinezkero bihurgun honetan ze abiadura eraman dezakedan, horrek teknikoki asko laguntzen. Feline dator, helmugara, Fabio Feline, italiarra. Horentxe abiatu berri da, Mikel Erretegi, Enfarmakoa, eta Txomin Juaristi atzetik. Minutu barru, ekingo dio, Martina Semingoak. Helmugan aldaketarik ez. Ezoiko errojupeko alde horretatik, Xavier. Errojupekoetan normalean beti azkenekorako izaten dira taldeburuak eta gaur eguraldira arpenak alamuduzkoak zirela ikusita, gehienek aurretik egitea erabaki dute, abiatu da ikusi dugu, Txomin Juaristi hasi dela lanean. Larumatean, iesaldian ibili zen Txomin Juaristi, larumatean tarteko helmuak eta mendia irabazi zituen Lizarran Indurain sarian. Eta hemen ere aste guztia joaterako ikusiko dugu. Eguneko iesaldiren bat harrapatuta, Juaristi. Jules Jensen. Jaiko umezurtz geratu da. Jaiko kasierako zerrendan Simon Yates zeukan. Simon Yates egia da bestalde. Atereztela bire denboralde hasiera honetan. Eta ez parte hartzea erabaki du Simon Yatesek eta alamuduzko taldea geratu zaio.
astea egiteko jaik hori. Bai, nik uste dut hauek ere gehien bat iesaldietan sartu eta horrelako intentzioak izan ditzakela bestelakoan talde horrek nolabait bere egituran itzulietarako Simon Jez dauka, egun bateko probetarako Michael Matthews eta ura atzo han ikusi genuen Flandreko turrean eta malez 3. postua lortu eta gero kendu egin zioten eta gero sprintetarako Kale Biboen eta Kronedegen dauzka, baina hemen daukan talde honekin uste dut gauza hondirik ezingo dutela amestu Simon Jezen baja izugarri antzemango dut. Baina, Markel Belokik. Bai, Alfonso? Bai, talde horretan aipatzekotan nabarmentzekotan Davide Di Preto gaztea, italiarra, Kopi Bartari dondo aritu den gaztea, aurrekoekin ibidea, eta agian horrek etapa garaitenen lehian edo etapa izean aritu daiteke, italiarra, eta bera izan daiteke jaiko lehen gizona, garaipen bat edo garaipenaren bila aritzeko ziklista. Bueno, azken metroak ditu Markel Belokik. Zer moduz bukatzen da. Amairutik gora doakio kronoa. Junior mailati zuzenean, pasada profesionaletara, bere aurreneko itzulian, aurreneko etapan erlojupekoan, 48 segundora. Roglicen gandik 48 segundora geratu da Markel Belokik. Ez da sarri izan duen estrainaldiarekin. Markel Belokik orain hain gazte diren beste txirrindulari guztiek bezalaxe ikasi egin behar dute. Markel Belokiri eta 18-19 aurreneko denboraldien behintzat eta aurreneko 2 denboraldietan ez zait iruditzen horiei gauza askorik eskatzerik dagoenik. Beste kasu batzuk dira, oso goiztiarrak eta naturaren ukitu berezia dutenak, Morgado, edota Pitié, edota Isaac del Toro, oso goiztiar etorri direnak eta ja beste maila batean daudenak abiatzen direnetik ere. Hoiek ja, eskatu da bere ja maila bat erakutsi dute, garaipena lortzeko modukoa, eta hoiei eskatzea bidezkoagoa edo zilegia izan daiteke. Baina Markel Belokik 3 urteko tartea daukauran, nolabait afizionatuetan berez egiten den prozesu hori profesionaletan egiteko. Horregatik uste dut, ikasi egin behar du, bere burua ezagutu, eta gero emaitzak etortzeko baldin badira etorriko dira. Hementxe dugu, protagonista hori, Markel Beloki. Bueno, Markel, lehenik eta behin, gustora egindako lanarekin. Bai, esan bai. Krono nahiko azkarra izan da, gogorra baina azkarra, baina sentsazioak onak izan dira, sike pozik. Lehen itzulia duzu, taldean ez datorrik Karapaz, azken unean, zer intentzio daukazue itzuli honetan? Bueno, beste batzuk oso nahi ditugu, ez? Esteban dago, Riko baita ere, así que, talde hona daukau, eta talde lan hona egingo dugu segurazki. Markel, gaztea zara, lehen urtea duzu Bolturrean, Lizarran oso irudi ona eman zenuen lan eskerga egin zenuen. Nola doa lehen urtea duzuetan? Bueno, nahiko ondo, ez? Oso ondo hasi du denboraldia eta pixkanaka pausak horrera ematen saiatuko naiz eta poliki. Lehenek eta behin, esaten den modan, ofizioa ikasi egin behar da? Hoi da, lehenengo taldekidak lagundu eta gero ja pixkanaka igual pauso txikiak aurrera ematen. Eskerrik asko eta gozatu. Zuri. Ofizia ikasteko, Alfonso, gauza badauka hona, Markelek, adina. 18 urte. 18 urterekin, jada profesionaletako pelotoian eta Bolturreko lasterketa batean itzulian. Hortxe, behin-behineko sailkapeneko postuak. Ez da aldaketarik, espaldian, ez da horreko 10etan inor sartu. Roglic, Jaibain, Eskimose, Benepul eta Binego dauzkagu horreneko 5 postuetan. Arratsaldeko 4 eta 21 minutu, zuzenean, Irunen itzuliko aurreneko etapa jokoan, mendeurreneko itzulia hasi da gaur Irunen. Eta datorren larun batean amaituko da Ibarren, eta Milan Baderremen, eta honek itzuliarekin badu alako pasarte berezi bat. Itzulian istripu larri izan baitzuen, Milan Baderrek, orain pare bat. Eta
egunak, entzituen gainera, Euskal Herrian, ospitalean, Milan Baderrek, sendagiria jaso horretik egunak, pasa behar izan zituen. Arteria karotida apurtu zuen, Fermin. Horren dela bi urte, 2022 bai. Osgarrengo etapan, okerazkan naiz. Maiabian amaitu zen etapan, aipatu dugu. Carlos Rodríguezek irabazizuela Marsulen menderatuta, bedaroa mendatea geisten, erori zen, lagun, kontzinean kazgora, basurtura eramantzuten, egintzaten ebaketa, buruan kolpea, horno bat, lepauztaia, homoplatoa, aprilaren, 29 gurutzetan 3 aste egin ondoren. Oso larri. Sendagiria. Aortaren aldako adar bat da, aorta edo karotida, arteria karotida, odola burura eramaten duen arterietako bat da, eta oso garrantzitsua, eta horregatik ebakuntzarik larriena hor egin zioten. Koman jarri zuten gainera, badazpada bizi arriskutik kanpo edukitzeko. Eta herberetara, Rotterdango ospitalera eraman zuten. Erasmus ospitalera. Eta gainera, han ospitalean zegoela, mezu bat. Zabaldu zuen eskerrak emanez, itzuliko medikuari, Tomas Rodríguezi, bereziki. Zanez, berari esker nago bizirik. Hemen Jon Izagirre! Bere garapena, 60ko platera aurrean, 11 koroari txikiena, 34ko altuena. 2 etapa garaipen, 6 aldiz, podiumean, 4 aldiz, 3. Iaz, azkeneko 3. 2. postu bat badu, itzuli bat badu, ia asmatzen duen aurten Jon Izagirrek. Erlojaren kontrako saio laburrak, orain urte batzuk oso ondo egiten zituen. Egia da gero, zertxoait bera egin duela eta lehen Vulturrek edozein lasterketetan, aurreneko 10 postuetan leku egia ziurtzat eman zitekeen erlojaren kontrako saioa 10-20-25 kilometroko distantzian zen kasu gehienetan, gerora gorabera gehiago izan ditu, hemen oso motibatuta dago, eraldatu egiten da, bere urte sasoirik honen hausi izaten da, urteko loraldia. Urte sasoi honetan eta etxeko lasterketetan izaten du Jon Izagirrek, gero baita Frantziako turren ere, eta horren lekuko hor dago etapa garaipena. Baina benetako mailamen ematen du Euskal Herrian, eta uste dut bai bera motibatuta, jendearen laguntzarekin, iraganak eta emaitzek ematen dioten konfiantzarekin, Miguel Indurain sarien erakutsi zuela 4. postua lortuta, sasoiko dagoela eta gorputzaldi horrekin zerbait agindu dezakeela. Roglic bezala honek ere Paris-Niza egin du aurten. Itzulia bere 2. lasterketa du, 2. etapakako lasterketa, egun bakarreko lasterketak izan ditu. Bateko Mallorcako Challengean 4 parte hartu zuen, urrena Murtziako lasterketa egin zuen, Almeriako klasikoa, eta ondorengo biak Frantzialdean egin zituen, Ardesen eta Dromen. Bere azkeneko Euskal Herrian. Aldapa pasa eta abiedura hartu duenean berehala hartu du postura aerodinamikoa. Hori da azken batean denbora ona egiteko. Hemen berriro aldatu egin beharko du. Hor laster eskubiruntze bihurgune txar bat izango du. Gero ezkerrera beste ukalondo bat ere bai. Eta horregatik da erlojaren kontrako saio hau komplikatua. Ez du usten postura batean jarri eta denbora luzez irauten. Garren itzulian Jon Izagirre 35 urteko Gipuzkoarra aurten du kontratu amaiera Cofidisekin, 2. urtea du hau Cofidisen goratu Astanan, beste 3 egin zituela, aurrez Barainen 2 urte egin zituen, aurrez Movistarren ibili zen, aurrez etxeko taldean Euskaltel Euskadin. Cofidiseko bat zenbaki duna Jon Izagirre. Eta erlojupeko onak, oso onak, eta kaskarrak. Denetik egin izan du Jon Izagirrek. Bat ikaragarria Dofinen egin zuen. Bigarren? Bere taldekidea izan zuen aurretik hain. Lutsenko, kerrezpan naiz. Alexei Lutsenko, Kasper 3, Kelderman, Txiporte, Binegoz 7. postuen salkatu zen egun hartan. Ez ez lehen aipatu dugu, Paris-Nizan eta Vulturreko Erromandian eta Suitzan eta Dofinen eta non nahi egiten zituen oso saionak. Gerora gorabera gehiago izan du.
baina hala ere bere maila zein den kontutan hartuta, bere motivazioa eta berarengan duen ezagutzarekin teoria behintzat saio txukuna egin beharko luke. Orain ondo konzentratuta ikusten da, aurrera begiratu eta aurretik zer datorkion kontutan hartuta ahalik eta posturarik aerodinamikonarekin, zelan zertxo baita aurreratuta, hor biribilgunetako bat. Orain goiti bera izango du, urrena beste biribilgune bat eta aurki hasiko da bentetako auzora ailegatzen denean Olaberrieko aldapan gora. Hemen gehiegi jo ezkero gero aldapan Itolarria sardakieke, hori aipatu du lehen Pello Bilbauk ere, igoeran gora bera batzuk izan dituela erritmoa behar bezala egokitzeko, eta horregatik errojoaren kontrako saioko gako eta giltzarri hori izaten da. Norberaren abilezia, ibilbidea duen zailtasunera, behar bezala perfekzio zegokitzea. Mikel Zorretegi, bere lana bukatzen. Emaruti gora, joan zaio kronoa, Ferrari, oraina ingoa. Minutu eta 54. Hauen egin beharra ordea beste bada. Hauen egin beharra bihartik aurrera hasiko da. Eta hemen Rigoberto Uran. Izana, baina izanarekin da gaur egun Rigoberto Uran. Azkeneko denboraldia du, gainera aurreratu du. Denboraldia amaieran kito, utzi egingo duela bizikleta. Horrenak emandako gizona da, horrenik maila ona duena eta zenbait lekutan, taldeak zenbaitunetan lasterketa barruan behintzat izaten diren urduritasun horietan eta bere eskarmentua balia lezakena. Kirol mailan zerbait bera eginda dago, baina taldeak behar duen lotura lanak eta uste dut ondo egin ditzaken gizona du. Horezi, bueno, ona, 37 segundora. Ona, eta ikusten da gainera erraiak bota dituela, disputatu egin du. Eta bihartik aurrera ere segurazki txirrendulari bizkaitarra markinakoak izango du aukerarik protagonista bilakatzeko iesaldietan eta sartuta, hori da gehien bat Euskaltel, Caja Rural, Kenfarma talde horiek izan dezaketen erronka, baina gaur disputatu egin du eta bere saria hor dauka, ez baita bat ere kaskarra, Roglicekiko 37 segunduko atzerapena izatea. Hemen Rivera, Ineos, Ineos egoratu Tom Pidcocken baja izan duela azken orduko baja, mina hartu du goizean hilbidea ikusten ari zela, erlojupeko bizikletarekin, erori eta lepauzta jautxita eraman dute Tom Pidcock ospitalera. Konto da, orain dela urte batzuk ere, lepauztea utzi zuela, erlojupeko bizikletarekin entrenatzen ari zela. 2021ko maiatzaren 31an, hemen Jon Izagirre aldapatxoan. Kofiz premia larria dauka gero. Roglicekiko 12 segunduko atzerapena zerrein. Bai. Ez da beste mundukoa, Bai, protagonista bat dugu hemen, Txomin Juaristi. Denogoratu berri, Txomin, gustura egindako lanarekin. Ez dakit ondi ez dut ikusi klasifikazioa, sentsazioak ez diz honena, baina, Jorge gazte denpora hona jotela, osak ez dakit, 37 segundu, Roglicekiko. Fitxarto. Castro Bijoren denbora, Alfonso esan nahi badiozu. Konforma biko da, ondo. Itzulia azteko, modu hona, ez da, Txomin. Bai, eskenin krono bat esazti, politxe da ez, eskenin publikoa zeuri animetan da, hau gutzako kriston sentsazioa da ez, hemen txirrendulari asko euneko emongo da, baina guk publikoaz eta afizioa ez, euneko berron emongo. Txomin, uste dut urrengo momentan protagonista izango zarela. Ez dakit, gaurko ego, hori rekupera omida bixerko eta bixer ikusik egu eta bixertik aurra, bai, azer bat horren. Eskerrik asko eta gozatu. Bai, zeuei. Bai, gustora egoteko moduan da, Txomin Juaristi. Eta Jonek zer egiten duen, hor, Mugarrian, 4,3 kilometroan. Mugarrian, 7-8 postuan pasada Fermin, eta orain bigarren zatian egon daiteke gakoa. Izan ere, Jon Izagirrek 13 segunduko atzerapena izan du Mugarri horretan,
Juan Ayusoren urrengo postuan sailkatu da, Ayusok 11 izan du, baina erne kontu batekin. Bigarrengo zatia oso ona egingo balu eta jaitsiretan bera ondo moldatzen da. Matias Eskilmose, oraintxe bertan, salkapenean 3. postuan dagoen txirrendulari baino, denbora hobea egin du Mugarrian. Beraz, bigarren zatia oso ona egingo balu, lehendabiziko postuetan izango litzateke Kofidis taldeko Gipuzkoa. Bigarren zati horretan dako, Jonen errojoaren kontrako saioaren gakoa. Ikusi ditugu, aurreneko zatia oso ondo egin duten batzuk, gero bigarren zatian gaizki moldatu direla. Rigoberto Uran honek ere bere garaian erlojupeko bikainak egiten zituen. Esan dugu, hau ja bere kirol ibilbidearen amaieran da. Honenak eman da alegia Rigoberto Uran. Eskilmosek eta Binegok Jon Izagirre baino denbora okerrago egin dute Mugarrian. Jon Izagirre 8. izan da, 13 segundura. Eskilmose 10. 15. 11. Binego 16 segundura. Eta haiek gero helmugan oso denbora onarekin daude, hain justu ere Matias Eskilmose 3. eta Jonas Binego 5. Beraz, joko horretan ibil daiteke Jon Izagirre baldin eta bigarren zati honetan trebe jokatzen baldin badu eta garapen luzeak mugitzeko indarrik baldin badauka. Eta gaur balio duena, bereziki balio duena da, jakina, denbora ona egiteak asko balio du, baina, beno, gorputzaldiak, aurreneko berotu honetan gorputzak nola erantzuten duen ikusteak balio du, eta gorputzaldiarekin gustora geratzeak ondorengo egunetarako Jon Izagirreren kasuan aparteko garrantzia dauka. Hor, 3-4 segundoren gora beran ez dago ezer. Postu batzuk bakarri daude. Hori da, baina gorputzaldi honarekin bukatzeak horre balio du, ondorengo etapei behar bezala ekiteko. Ikuspegi horretatik uste dut, larun batean Miguel Indurain sarian 4. postuen salkatu izanak, nolabait bermatu ziola, aurten ere teiden egindako konzentrazioak emaitza ona utzi diola. Lehen urtean hori egin zuen. Paris-Nizan entzen protagonista izan, eta gero bai Miguel Indurain sarian, eta baita itzulian ere. Aurten, prozesu berbera eraman du, prestaketa berbera. Eta emaitzak antzekoak izaten ari dira. Aurten ez du Miguel Indurain sari irabazi, 4. izan zen, baina itzuliko lehendabiziko etapa honetan, 10 barrurako leian ibil daiteke. Oraintxe bertan, 23 segunduko atzerapena darama, atzerapen horrekin, hortxe ibiliko litzateke, aurreneko 10etan sailkatzeko. Burzenskik amaitu du, urrengoa, Forprost izango da, gero Zambanini, Sjoer Bax eta Jon Izagirre. Armira hildago 10. postuan 24 segunduko atzerapenarekin. Hortxe dabil, orain hor ikusten duzu zuzenean, 24 segunduko atzerapena darama oraintxe bertan, Jon Izagirrek. Atzerapen horrekin, 10, 11, 9. postu leia ingurumari horretan ibiliko litzateke. 20 segundokoa mantenduko balu, aurreneko 10etan lekutxo bat izango luke. 25. Atzerari da egiten, une honetan 14. postuan genuke Pello Bilbaoren aurretik. Pello Bilbao dago. 25. Zambanini. Escuchamos los aplausos, buenas en el público, venimos absolutamente todos desde 22 años, emperador Zambanini. Eduardo Zambanini, urrena Sjoer Bax, eta gero izango da Kofidisekoa. Jon Izagirre. Barengo gizonak, gauzak ondo. Pello Bilbao eta Buitrago izango ditugu. Alpezin Ekernik izenean Luka Bergalito. Aularrek egin dio, hilbideari. Bob Jungels. Hemen Jon. Azken metroetan Jon. Atxagota beharra duka horre, erraia guztu. 10 barruan sailkatzen den, atzerapena ez da handia izango. Oso bizi dakor. Bere helburuetarako erronka horrekin jarraitzeko moduan izango da segurazki. 12. 14. Hogei. 21.
Beraz, bederatzigarren postuan Jon Izagirre, 21 segunduko atzerapenarekin. Txakman eta Mainautera. Bai. Beraz, ondo, hasiera ona. Nik uste dut, bai, hasiera ona. Ez zaiola askoz gehiago eskatu horre, Binego eta horiek ere 15 segunduko atzerapena izan dute, beraz, 5-6 segunduren baitan Binego Ayuso txirrendulari horiekin, erabat txalotzekoa Jonek egin duen saioa. Eta laster jakingo dugu, Jonek zer itzi duen egin duen lanaz, aurrez iragarki tartetxo bat egin behar dugu. Irunen jarraitzen dugu erlojupekoa dago jokoan, itxura batean Roglicen garaipena izango da mende aurreneko itzuliko aurreneko etapa honetan, hor duzue, behineko sailkapenean eta espaldiko minutu hauetan izan den aldaketa bakarra, Jon Izagirre da, 9. postoan sartu da Jon Izagirre, 21 segundora. Lehiaketaren berri ere eman behar dizuegu, gaur egiten ari garen galdera. Zein da? Zein euskal ziklista da? Itzulian podiuma gehienetan zapaldutakoa. Nien Marilasa, Julian Golospe, eta hor 9. postoan ageri zaigun Jon Izagirre. Eta beste kontutxo bat ere bai. Zaleoi eskatu behar dizuegu. Euskaltel eta bere marearen inguruko dokumental bat prestatzen ari gara Euskaltelekin elkarlanean eta zuen bideoak gustora jasoko genituzke. Euskaltel.eus zehar marraran sartu eta hortxe utzitzazue errepide bazterrean garabatzen dituzuen bideoak. Esan zela Euskaltel eta Euskal Telebista elkarlanean dokumental bat prestatzen ari baikara. Rigoberto Urane bukatu du. Bestean, 49 segundora, amaitu du kolombiarrak. Bere taldekide Markel Belokik egin duen antzeko denbora. Bat txirrendularitzatik joanean eta bestea etorreran, eta hor halako gorabera bat izaten da. Txirrendulari ororen ibilian, gaztetan BS-amarretik hasi, 26, 27, 28 urterekin normalean sapaia hor jortzen da eta datuek ala erakusten dute, oraindik oso belaunaldi goiztiarra etorriarren emaitzarik onenak 27, 28 inguru urterekin izaten da, eta handik aurrera ja pixka bat beherak hasi eta 34, 35, edo kasu honetan Rigoberto Uranen kasuan bezala gehiagorekin berriro behera etortzen da eta horregatik egin du galderak eta pitxi hori. Jangels, 36ra, honek ere saio hobeak egiten zituen. Lesioa eta izan du eta azken urte hauetan kamustuago dabil Liège irabaztetako txirrendulari Luxemburgearra. Eta Maia Rosarekin ezagutu genuen bere garaian, Italiako Giroan. Lefebvrerekin zen, orduan Bob Jangels. Turren eta Giroan etapa garaipena irabazteko 31 urteko gizona duzu begibistan. Sufrimentu batean. Eta bere taldekidea lasai telefonotik izketan, kamerari agur eginaz, diosala eginaz, Primoz Roglic, itzulian, 5. erlojuaren kontrako saioa irabaztear dagoen Esloveniarra. Horrekin dugu Jon Izagirre, Euskalduniko dena, 9. lekuan da, 21 segundora. Bueno, Jon, gustora egindako lanarekin? Bai, egesan gustora ez, egesan urte hasiera ez dut nahi bezain ondo hasi eta bueno, beti urte garai honetan ondo prestatzen dut, itzulia ere oso gustuko dut eta nik uste garrantzitsua zala ez, sentsazio honekin eta emaitza duin batekin hastea. Hori da, sentsazio honekin amaitzea gaur eta zer iruditu zaizu ibilbidea, gorko ibilbidea? Erlojupekoana edo orokorrean? Erlojupekoa? Bueno, danetik dauka ez, hasiera egia esan nik uste lehenengo 5 kilometroetan erabakitzen dela ia erlojupeko guztia azkeneko 5 kilometroak berentz dira, pedalik ere eman barrik ez dago, abiadura oso handian egiten da. Eta lehenengo zati horretan erabakitzen ez, haizea ere nahiko zakarri da, lehenengo zati osoan aurka eta lehenengo erdi horretan ustutzen saiatu gara eta esan bezala gustora. Jon, aparteko erlojupekoa Roglic egin du, baina besteak segundu gutxitan zaudete. Bai, egizan uste nego naiz ez, azkenetariko atera bai naiz eta lehenengo favorito guztiak ikusi ditut irtetzen, ikusi dut baita elmugan ere
Eukerreko bide hartu dola eta guztiz ere sekulako erlojupeko egin du. Nik uste mai gainean golpea handia eman duela gaur. Baina, itzule hasi besterik ez da egin eta oraindik egun asko gelditzen dira eta favorito, gehienak hortxe gaude segundu gutxietan. Helburua? Helburua beste behin alik eta goren egotea ez. Podiuma hitz handia da, itzulia hasi bezain pronto ikusten da ze izenak dauden ez. Itzule honetan, baina, urte askoan podiuman egon gara eta aurten zergatik ez. Eskerrik asko eta zorionak egindako lanagatik. Kontua garbi, zergatik ez. Borrokarako prest dago jon, eta beti esaten duguna. Lasterketa honi inor neurri hartua badio, honek hartua dio. Ez da kasualitatea, bera 6 aldizko ginean egon izan, aurrena 2. eta 4 aldiz 3. postuen. Hori ez dio inorko paritu, ez da kasualitatea. Jon Izagirrek maila dauka, batzuetan etapa garaipenak ere lortu izan ditu. Lortu ez zuen urtean itzulia eraman egin zuen, eta urten ere aurkari oso gogorra ditu, munduko espezialistarik onenak, baina lasterketan hasten baldin bada eta talde jokoak, estrategiak bere garrantzitsua izaten baldin badu, jaitsieretan eta azken etapan, gauza asko gertatu daitezke, egoerak irauli egin daitezke, eta joko horretan, arrainak guretan bezain eroso eta ondo moldatzen da Jon Izagirre, eta hortik arrantzatu dezake berak aurten ere postu hon bat. Izan Jaiter ikusi dugu horrene batez, Izan Jaiterrek, entzizuen diaz. Itzulian, aurreneko egunean, Maiotoria, Bastidan, entzuzen. Berrituko alditugu irudiak, onenek, utzi dizkiguten irudiak, Sebega, zerbititzaizu. Bota Fernen. Denborarik onenak egin dituztenak, ikusi behar ditugu berriz ere azken metroetan. Ayuso. Zazpigarren dago. Tirreno Adriatikoan aurten erlojupeko irabazita, erlojupeko harrigarriak egiten dituen mutila, iaz, denbora luzez, geldi egon eta berragarpenean erromandian zer da eta dena gankapean. Harrapatu zituen. Ez nolanaiko erlojoren kontrako saioan gainera. 25 kilometroko erlojoren kontrako saioan iaz, Ebenepol eta Eskilmose menderatu zituen. Aurten gana munduko txapeldun birritan izandako txirrendularien menderatu zuen Tirreno. Gello hemen, une honetan, sekapenean, 15. postuan daukagu. Atzerakena, 25 segundo. Egia esan, hor saila dago, 4-5 segundoren bueltan, Eskilmose 10, Ebenepol 11, Binego, Ayuso, Bokelan, Schachman, denak 16 pentsa. Zenolako multzoa dagoen denbora beran, nolabait esatearen, Jon, 21 segundora. Ebenepolek gora bera izan duelako, baina Ebenepol eta Binegorekiko 10-15 segunduko atzerapena izatean ikuste dut ontzat jotzeko modukoa dela. 10 kilometroko erlojoren kontrako saioan, kilometroko segundu baten atzerapena uste dut ameto ematekoa dela. Haiek, espezialistarik onenak, kasu askotan 2, 3 eta 4 segundore atera izan dituzte erlojoren kontrako saioetan, hori atzerapen ja nabarmena litzateke astebeteko itzuli baterako, oraindik hemen abanik hori nahiko zabalduta dagoela esan genezake, naiz eta gizon honek errendimenduz dezente itxi duen eta eraman duen bere alde. Gizon honek aurreneko garaipena izango du Borarekin. Borako Maiota soinean ez du, oraindik besori jaso Primoz Roglicek eta hemen mugan jasotzen lanik izan ez badu ere. Podiumen izango du aukera. Eta hor begira auto horrek ere zenolako traba egin dion, eta gero helmugan hor akatsa batetik berea eta bestalde antolakuntzaren kidearen ere bai. Antolakuntzako kidea nolabait bidegurutze hori pasata zegoen eta aldez aurretik egon beharko zuken. Aldez aurretik egon da hobeto erakutsiko ziolako zeintzen bidea Primoz Roglic. Horari da bera, orain bere burua ikusten. Eta hor esango du zer egin dut hor. Hor ja erratu egin da. Bai, autoen bidea hartu du. Hori da, eta hemen antolakuntzako kide hau beste aldean balego uste dut hobeto erakutsiko ziola, baina lehen da biziko errua, inori besteri botagabe, berea, ibilbidea ikuskatu baitu eta jakin behar zuen. Kontua da, initxu etortzen dira, eta dena eman da, batzuetan olako utxegitek egite ere ez da inarritzeko. Eta Gaitzerdi, denbora ikonenarekin dagoela, Gaitzerdi bestela deskuidu horrengatik. Bigarren postuan geratu izan baliz, bai. Eta Binego aurten arte Roglicen taldekide izan, orain biak hemen buruz buru
Binego esan behar da, Tirrenon baino hobeto. Tirrenon 22 segunduko atzerapena izan zuen Ayusorekiko, 10 kilometroko ibilbide, erabat gainera lauan. Gero egia da, Tirrenon, hemen itzulian topatuko duena, baina askoz ere ibilbide gogorragoa topatu zuela, mendatean amaierak eta gero beste guztien oso gainetik egontzen. Hemen azkeneko eguna bitartean ez duain ibilbide gogorrik topatuko, Legutiokoan, ostegunekoan ja diferentzia batzuk behar bada ikus daitezke. Baina berarentzat etaparik aproposena bakarra da. Larun batekoa, Eibarkoa, eta ordura arte, lasterketak ikusi egin beharko da zen olako norantza eramaten duen. Bora hori bai talde sendoa da, eta Borak lasterketa lotuta eraman nahiko du, Rogliczekin, berarentzat hirugarrenez itzulia irabazian. Eta Roglicek beste gauza bat ere alde badauka, ibilbide honetan, gainsaria izango dela etapa guztietan, eta gainsaria hartzeko gizona aproposa dela. Bera, Roglic. Iazko garailea, azken biturrak irabazi dituen gizona, Jonas Binego, gaur bosgarren oraingoz, aldaketarik ezpada, 15 segundora dago. Taldekide oiaren gandik 15 segundora geratu da. Lasterketan sartuta eta Binego esango nuke, jokabidez, aurten beste urte batzuetan baino, bosetiago ari dela jokatzen. Beste urte batzuetan bere izaera humil edo otzan horren itxura gehiago hartzen zitzaion, aurten mai gainean Pogačarrek ez dela xionek ere lanbateko handiek eman ditu, eta ibiliren lekuan beste guztien oso goitik ibili da. Astebeteko itzulietarako markako aldeak ateraz aurkari guztiekin. Landa. Lanera etorri den Mikel Landa, ez eskatu aurten segurazki postu honik, non eta Ebenepolek erabat utxegitez duen, haren menera, haren mesedetan, haren esanetara ibili beharko du Mikel Landak, eta hori Algarben ikusi genuen, 16. postuen selketu zen igoeretan lan eginda, gero askatasun eman diotenean, Kataluniako boltan 2. postuan amaitu da, beraz sasoiz, ondo dago. 15 segundo galdu ditu gaur. Arratxaldeko bostak, 8 gutxi. Renko Ebenepol, grabatutako irudiekin jarraitzen dugu. Azarra izango da Renko Ebenepol. Renko Ebenepol entzat oso garrantzitsua zen itzulia ondo hastea, alizan ezkero garaipenarekin eta oraintxe bertan Roglicek dituen abantailarekin hastea, gero ez delako mendatetan hainbeste hauts lezaken gizona, baina hemen izan duen erorik honek dezente baldintzatu dugu, ondoren egin beharreko jarduna, eta iruditzen zait, baita, itzuli honetan, azkenean lortuko duen postue. Gaude txar dago, adi. Ebenepoli begira. Ikusi azuen irorikoa, orain ikusi duen aurrenekoz. Mintziorik ere egin. Sentimentuak ezkutatzen dituen horitarikoa da. Primoz Roglic, edo pistaratzen ez dituena, ez dakit ezkutatu, pistaratu ez dintzat. Ze platera, atzean koro altuak, hor kulotea hautsita, eroriaren seinale, eta berakoan bai ziztu bizian. Sepp Kuss, iaia gainetik pasadu. Iaz Espainiako beltan, elkarren berri izan zuten, Sepp Kussek eta Renko Ebenepolek. Gizon honek, zenbakiarekin hemen itzulian dugun, estatu batuarrak irabazi zuen iaz, Espainiako belta. Aldekideen aurretik. Kataluniako boltan egizan ez debili Sepp Kuss. 13. postuan selketu da eta igoeretan eta ez dago, eta beraz hemen ere Grasvikekin batera Binegok behar baldin badu behintzat lasterketa gogortzeko edo nondin orakoa markatzeko langile lanetan ibili beharko du Sepp Kussek. Irunen itzulia, hirugarren ez da, Irunen itzulia orain urrena hemen, Irunen 2006an izan ginen, eta urduko hartan esprinestoa izan zen, esprinestoa argainera zeresan eman zen. Epaileek lana izan zuten, fotofinishak zertzioen argitzen. Valverde eta Freire izan ziren. Pare. Aldez aurretik, Marino Basok irabaziko zuen hemen, 1976an.
Goizero sektoreala. Balonkelik eraman zuen itzulian. Arratxalean gero errojupeko egintzuten. San Martziala. Euria zarra Fermin. Bai, eta gu eguzkipean gaude, Xabiaga. Eguzkia eta euria, beraz hortzadarra. Errepidean ikusi dugu eta orain hemen ikusi behar dugu, laster. Eta jendea korrika, babesaren bila. Ikuskizun errepidean baino gehiago, plaza honetan dago. Jende aterpe bila. Eta Jaiter, begira, bigarren jarrera, mugarrian. Berehala ikusiko duzu, zer ari duen botatzen hemen Irungo udaletxe atari honetan. Ikaragarria, jasa ikaragarria. Kaskabarra da gainera, Kaskabarra. Kaskabar erauntxi handia bortitza helmuga puntuan. Aurki ikusiko duzu irudietan. Hori da aldaketa metro gutxiren baitan. Ia zitzulian aurreneko etapa irabazi zuen gizona hemen, Izan Jaiter. Bai, sekulakoa botatzen ari da, Kaskabarra, eta benetan gure aterpe batera joan gara. Hector de la parte sartu da baina, Zafontxo? Bai. Favoritoen artean, eguraldiek ez du ia inolako eraginik izan. Orain dela gutxi, favoritoen artetik, Jon Izagirre helmugaratu da eta hor dago 9. postuan, atera kontuak norbaitek, bere irteraldia, orain azken ordurako utzi izan balu. Garbi dago, eguraldi iragarpena zaindu dutela, aintzat hartu dutela, eta erabaki zuzenak hartu dituztela favoritoek. Eta Izan Jaiterri honek ez dut baten meseda egingo aurreneko erdian alako denbora egin eta orain bigarren erdirako hemen. Azkeneko bihurgune hauetan pentsatzema moteldu beharko duen abiadura. Bustian, hemen kale artean bustian, atertzera doala ematen du, gengo jasarik ez da orain, baina alereia zorua erabat busti eta izango du Jaiterre begira. Eta sartu da Euripean bai, eta ibilbide bustian. Segundo bakar batera mugarrian. Eta izea ere gol jotzen ari da, Izea erabat arrotu da. Horlen ikusi ditugu, bai Ebenepoel, Roglic, Pello Bilbao, Ebenepoel dena ikusi ditugu eta alde derreko txistuen hartu dute bihurgune hori, barrenetik zabalera abiadurarik eta gutxi moteltzeko. Hala eta guztiz pentsa ze denbora egingo duenetan Jaiterrek, baldintza horietan amaitu arren, denbora benetan bikaina lehen urtean itzuliko lehendabiziko etapa irabazizuen Britaniar honentzat 9. postuan. 19 segundora, beraz, Schachman eta Jon Izagirreren tartean sartu da. Jon 10. dago orain. Eta Kitxo atertu du. Bai, pasadu. Lainotxoa zen, baina bai trinkoa. Atertu du hemen, ze... Horre, ezkerralde horretan. Hemen bota duena. Hariko da botatzen orain. Hemen Igor Arrieta guarekin aurreneko zitzulian. Hirugarren itzulia du, denera aurreko biaken farmarekin eginda da, uarterak idoa. Eta, zoru guztia. Pentsa, bez? Ara lurrera. Hau normalagoa da. Hau normalagoa da. Segurazki gainera gurpila gustutzeko denborarik ere ez dute izan, gurpila presio altuarekin eta zoru guztian laprast egitea oso logikoa da. Hasi ere. Konzentrazioa galtzeko, lehen azgaina arazo gehiago. Horrela modu aldrebestu horretan abiatuta gero oso zail da, hain distantzia laburrean, 12 minutuko lanean, egoerari, psikologiari buelta ematea. Beno, hortxe, Izan Jaiter, ageri zaigorain, Jon Izagirreri aurre hartuta. Roglic, 12 minutu eta 34 segundo, hori da gaur hemen izan den markarik onena. Igor Arrietaren atzetik, Jonathan Lastra da ibilbidean. Azkeneko 10 lanean ari dira. Thompson, Mollema, Rudi Porter, azkena Peter Sherry izango da. 17 minutu barru, abiatuko da Sherry. Eta harrigarria bada ere, azken postuetan gaur ez da favoritorik. Bakarren bat horren zain egon baldin bada.
eta ohiko legean ez da erabaki txarra izaten, azken postuetan ateratzen baitira favorito nagusiak. Gaur ez, iragarpena zioen ordu inguru mari honetarako eguraldi altatuko zela, euri arriskoa zegoen, haizea zakartuko zen iragarpena, eta une labur batean, baina oso modu trinkoan, bete egin da iragarpen hori, eta ordurako zorionez, favorito guztiak eurien lanak amaituta, ondo amaituta gainera, favoritoetatik ez nuke esango inor utxik egin duenik, geure zerrendan lehendabiziko postuetan jarritako Binegok, Roglicek, Ebenepulek, Ayusok, oso maila hona mandute, elkarren gainean daude, eta baita zorionez, Jon Izagirre eta Pello Bilbao ere, sailkapen nagusiari begira, euskal txirrendularirik onena. Igor Arrieta, egun baten ikusi genuen. Eguneko iesaldia bukatu ondorengo mugimenduan, eratxetik eraula bidean antolatu zen talde txoan, sartu zen Igor Arrieta. Eraul igotzen aste hartzirela, harrapatu zituzten. Eta Mallorcan Andratx sarian, numerako 40 kilometrora azaldu zen Gerejo eta Andersen atzen utzita. Roglicekiko 26 segunduko atzenapena darama orain. Igor Arrieta, txirrendula luze, neharra, endatetarako gorpuzkera polita duen Jose Luis Arrieta, Miguel Indurainen talde langile bikaina izan zenaren semea. Oraintxe, aldapan gora. Benta sauzo atzean utzi eta Olaberriara bidean, hor garapenak aldatu beharrean, Pinoia gora, katea zertxoai gurutzatuta, platen handirik kendu gabe oraindik. Guarte Arakilgo mutila. Aitak, 14 aldiz egin zuen itzulia. Jose Luis Arrietak, 14 itzulitan hartu zuen parte. Jose Luis Arrieta, nasa luzeko mutila izan zen. Turrak 10 egin zituen. Talde baterako makulu garrantzitsua zen Jose Luis Arrieta. Lana beltz egiten zuen horitarikoa, eta Miguel Indurainek eta taldean izan zituen liderrek estimutan zutena gainera, ofizioa ondo ikasitako gizona izan zen, eta inork agindurik eman gabe, txintik esan gabe, lanean zintzo aritzen zen talde langile, ikuspegi honeko txirrendulari izan zen Jose Luis Arrieta. Urterako zintu zuen UArekin, Igor Arrietak ilaz, beraz, torrengoa eta 2026 ere UAeko maiotarekin egingo ditu. Alexi Villermoz, turrean etapa garailea. Igortzaile bizi-bizia, igoera laburretan nabarmendu izan dena bereziki. Eroriko txarrak izan dituena, bestalde. Eta 40 segundoko atzerapena izan du, Ilaz Mozek. Kontuz hemen. Zena, Molema? Hauke Molema. Garapena da garapena. Kontuz. Honek ez du erori nahi. Honek badaki salkapen nagusian ez daukala ezertxo ere jokoan. Garapenari begiratu eta begira hor losartean zen olako zurtzia sartu den. Ispilua dirudi zoru horrek eta badaki horrek zer esan nahi duen. Hankaz gora joateko arrisku izugarria dagoela. Eta nahiago du berak. Segundu apur batzuk galtzea, min hartzea baina. Itzulean protagonista izana da, Bauke Molema. Eta aurtean, Xavier, otsailean, korrika saio baten parte hartu zuen, Monako Ran izeneko proban hartu zuen parte. Eta podiumean amaitu zuen, 10 kilometroko lasterketan, 30 minutu eta 40 segundoko marka egin zuen, beraz, kilometroa, 3 minutu eta 9 segundotan bota zuen. 10 kilometroko orain, otsailean, aurtengo otsailean egin du hori. Monako Ran izeneko proba ezagun bat bada, eta taldeari baimena eskatuta, lasterketan parte hartu eta podiumean amaitu zuen. Arrieta, ja mendatea pasa eta Olaberria auzorantz. Berriro garapen luzearekin 42 segunduko atzerapena Roglicekiko.
Igorrek iaz zorte txarra izan zuen, iaz jurako klasikoan aurreneko 10 sailkatu, eta helmugatik bizikletan, beherantzako bidea hartu zuenean, hotelera bidean, auto bat jo zuen, eta aurpegi guztia desitxuratuta geratu zen. Eta denbora behar izan zuen, bere onera etortzen, hori bai, gero berriz ere lehiatzen hasi zenean, Getxon ikusi genuen. Getxon eta ondo, oso ondo ere, Getxon. Jurako lasterketa hartan izan zuen meritu izan zen, uolturrekoa etzen lehen da biziko sailkatu izan zela Igor Arrieta. Oso postu honean, eta nik uste dut, maila honeko txirrendularia dela, eta gaur egun nazioarteko txirrendularitzan dagoen belaunaldi gazte horren barruan, euskal zikilismoak duen ordezkari bakarra esango nuke oraintxe bertan. Mailari dagokionez. Molemak ere itzulia ondo ezagutzen du, itzulia ez ezik, Donostiago klasikoa ere bai, inguru ondo ezagutzen ditu, Bauke Molemak. Lorenzo Rota. Ez ditu alperrik. Rota atzetik Arasiro izango da, Baraingoa, eta gero. Behar dute Igor Arrietak eta Jonathan Lastrak. Eta azkenekoak dira. Zortzi bat geratzen dira, zortzi 10 bat saioa bukatzeko. Azkeneko oraindik ez da azkeneko 3 ez dira oraindik atera. Azkena Peter Serri, Mikel Andaren eta Renko Benepolen taldekide izango da. Askotan mendatan lanean ikusten dugun gizona. Guiz. Arkeakoa. Arkea Bokelan dauka, ondo kokatuta, gaur, erlojupeko bikaina eginda da. Kevin Bokelan. 6 segundura. Ez da serra izango. Hor, binego aurretik, Ayuso atzeti duela, bere buru horrik uste arrotzeko arrazoia bada. Horreztu etzan nahi izan, Bauke Molemak, eta erdibitzailera saltotxoa egin behar izan du. Baina ez da bat ere arriskatzen ari. Egoera ez dago hortarako orain zoru lehorrean baldin badoa ere. Kataluniako boltan izan da, Kataluniako boltan Keralten amaitu zen etapan, eguneko iesailan ibili zen, Karzirekin. Eta gezurra badirudi ere, Fermin, txirrendulari honek bere azken garaipena uste dut, erlojoren kontrako saioan lortuzuela, Herberetako txapelketa eta nori irabaziko eta Tom Dumoulin handiari irabazizion orain dela 2 urte. Ibilbide orotan, bereziki mendatetan, ibilbide gogorretan, ondo ibiliteko txirrendularia izan da Bauke Molema. Urrean 2 etapa garaipen, Lombardiako Giroa, Espainiako bueltan Burgosen irabazia, eta Donostian aski ezaguna, 2016 garren urteko klasikoa bere izan zen eta. Lidl Trek osoten denboraldi politari da egiten, Lidl Trek gitzulietan ez ezik, egun bakarreko klasiko hundioietan presentzia hundia izan du. Eta hemen ikusteko dago aurtengo fitxaketa berriak, nola erantzuten duen, Gaiganek. Eskilmose, ezagutzen dugu, Xabier, Eskilmose uste dut ondo ibiliko dela. Itxura batean bai. Paris-Nizan 4. postuan sailkatu da, aurten gora eginda dabil, garaipen bat ere badu berak, Paris-Nizan lortutakoa, Paris-Niza partaitzaz ere, Euskal Herriko itzuliarekin alderatu daiteke beraz Eskilmosek eman diona hasiera, uste du salkapen nagusian hor bere burua 3. postuan ikusita ona dela eta gauzak izugarri aldatze espaldin badira, azken etapara ondo ailegatuko da eta azken etapa berarentzat aproposa da. Gaigan Hartek orain arte denboraldi hasiera antzu xamarra izan du, gaur gorputzaldi hona erakutsi du, beraz bimakulu garrantzitsu bat ditu hor Lidl Trek taldeak. Eta Lidlen alde esan behar da, 2 txirrendulari daudela aurten 7 garaipen lortuta denboraldi hasiera. Bat Lidl Trekekoa da. Beraz hori asko da. Mats Pedersenek 7 garaipen ditu, binego bere erkideak bezala. Lidl Trekek, Lidl etorri denetik, aurrekontu ere haunditu egin dute, horrekin talde barruko exigentzia ere haunditu egin da, txirrendulariak motibatu egin dira,
eta fitxaketak baino gehiago uste dut izan duten auspo hori izan dela taldea berpiztu duena. Tirrenon bi etapa irabazi zituen, Parixin zan bat, aipatu dugun Eskimo Selena, Tirrenon Jonathan Millanen garaipen izan zituen, eta dudarik gabe, haun bienetako bat, jende klasikoan lortu zuen, Mats Pedersenek, Mati Van Der Poel ondia menderatuta. Igor Arrieta, lana bukatzen ari da, bukatzea aski du, Igor Arrieta bukatzea aski du, izango daukera azaltzeko. Lan egin beharko du, segurazki, lan egin beharko du baldin eta lanerako motiboak ematen baldin badizki bere taldekideek, baina uste dut hor Jen Bain eta Ayuso itzuliko podiuna edo garaipena lehiatzera etorri denez honegari babesa eman beharko dio. Pelotoi buru-buruan ez dakit, baina haizea bintzat jan beharren izango. 4, 3, 2, 1, salida. Adria, talde zaldatuta hau ere. Hau ere, Igor Arrietaren taldekide izana. Ken Farma, gaur egun Boran, Roglitzen taldean da. Oiera, Adria, katalana. Iaz Miguel Indurain sarian, bosgarren posten saiketu zen, aurten Matiala egobilitzen. Zer protagonismoak izan. Hauke Molema, esan dugu aurten egin duen agerraldi bakarra Kataluniako boltan egin duela. Iazko azkenekoa Japan Cupen egin zuen, azken itzulietan. Denboraldi amaian egiten den klasikoa da. Azken itzulietan sartuta lasterketa buruan antolatu zen talde txoan ibili zen Molema, Alaphilippe, Van Gils, Valgren, Guillaume Martin, Rui Costa eta barrekin. Molemak talde barruan duen garrantzia uste du Fermin azken urte hauetan ikusi dela, batetik kirol mailan bai, baina taldean halako itxasargi moduko bat edo esperientzia duen gizon bat eta gazten giderritza eraman dezaken gizonare badela. Eta horren lekuko 2022 urtean, orain dela 2 urte, 4 urteko kontratua egin zioten. 40 urtera arte Lidl Trek taldean izango da 2026ko amairara bitartean kontratua dauka Bauke Molemak. Eta hori harrigarri izan zen. Txirrendulari gazte 3-4-5 urteko kontratuak eskaintzea gero eta ohikoagoa da, ez ordea 25-26 urteko gizonei, eta hori eskaini zioten Bauke Molemak. 4 urteko kontratu orain dio. Hemen bilbotarra Jonathan Lastra, Jon Izagirreren taldekidea, Jon Izagirrerena eta Gorkarena. Jonathan Lastra luze jontzaia. Gameretzira. 1, salida. Gonzalo Serrano, Movistarko txerrendularia abian. Molemaz ari garela, esateko gogarekin gatu naiz, eta nindugu eta ipatu egin dut. Iaz, ez zuten turrerako hautatu. 13. turra izango zukeen, korritu izan badu. Ez zuten hautatu. Eta ez dakit, adierazpen berezirik ez zuen utzi, baina herberetako prentxantalako gero hasi xamarra ez zegoen iruditu zitzaigun. Arrasa luzeko izana beti izan da Bauke Molema. Ostia, klasikoan Lombardia bikaina eskoak egindakoa da, Bauke Molema. Espainiako bueltan 4. postun saikatua, Giroan 5. ere bai, baina egia da, azken urteetan asko kamustu dela. Giroko aipu hori egin dudanez, badira 5 urte, 2019 geroztik, hain postu honik ez egin ez duena eta astebeteko itzulietan ere, lasterketarik garrantzitsuen eta mintzat podinen ez duela igurik izan. Bere azken podina Hot Barren lortu zuen, baina 2021 batean. Adin honetan normalena izaten da, ja gainbera behin abiatzen denean, hori gelditzea zail izaten da, gehienez ere zertxo bait mantxotu, baina Molemak orantxe bertan uste du taldean, talde langile lanak eta lehen esan dagoa, eredu izatearen bete beharrak ditu. Ez da honen iter, gazte hau ere. Norbegiarra. Eta ona, gaztea eta ona hau ere. 10 seconds. Honen berri izan dute, Xavier. Itzulia hundietan, gazte mailako itzulia hundietan. 3, 2, 1,
Go! 2023an, iaz, Girinoa irabazi zuen. Eta etapa bat ere bai, Estelbio gainean amaitu zen etapa amaitu zuen. Eta baita, Belpedereko giroare, urare aintzat hartzeko moduko lasterketa da. Aurreko garaia pentsa, Roman Greguar, Ayuso, Batistela, Stefan Kuhn, Bentram, horrelako gizonak izan ziren. Beraz, Johannes Staumitet, 22 urteko norvegiarrak, pedigri ona ekarri du. Peter Serri geratzen da, abiatzeko, gainerakoek irtera utzi dute. Minutu barru, abiatuko da. Peter Serri hortxe da. Eskarmentu handia duen, mutila hau, Staunemet. Italianen bezala, Lasa hartzeko esan diote, ez dagoela horrein presari, minutua geratzen dela. Bere ala bustida zorua, baina azkar xemar ari da lehortzen, orain tarte batzuetan behintzat hor ikusten duze, bustiguneak, baina lehorgunetxoak edo ageri dira, edo zen moduz hori bera izaten da arriskutsuena. Lehorra dagoen lekuan abiadero handian sartu eta gero bihurgunean etzandako garaian bustia tokatu ezkero, hankaz gora ia seguro. Horregatik, hasieran bezala xe Bauke Molemak azken metro hauetan ere zuhurtzia izango du ezaguerren hau. Da, lasi ari da egiten. Ez dakigu, hemen zegiro izango zuten 76an. Goizean esprinan amaitu zen eta arratsaldean San Martziala. Koronoa izan zuten, 4 kilometro terriko koronoa. Enrique Zimak irabazi zuen, estudiarrak. Vladimiro Panitza izan zen bigarren, Baron Kelly 3. eta Baron Kelly jantzien zuen mailota. 2. Agustino, 5. Jose Nazabal, 6. Miguel Marilasa, eta 10. Javier Elorriaga, erlojupekoan. Goizean, duzu Xavier, Marino Baso irabazizuela esprinean, Miguel Marilasa, Alonso eta Javier Elorriaga menderatuta, Txomin Perurena zen urrena, 5. zentzen Txomin. Eta goizeko sektorean Jose Nazabal ies egin debili zen, eta mendateetan puntu batzuk jasota mendiko maiotarekin izan zen. Irungo historiari leioa zabaldu diozunez, esan dezagun, hemen txirrendulari handi askoak izan zirela. Jose Mari Errandonea besteak beste, Turrean lehen da biziko aitzin eta pairabaz 77an eta lider izan zen gizona. Gaur egun 83 urte dituena eta Espainiako bueltan 3 etapa garaipen eraman ere bai. Eta Jose Antonio Martiaren ere bai, gura profesionala izan zen, eta Olimpiar jokoetan parte hartu zuen Seulen 88. urtean. Eta badira, etorkizunean profesional izan nahi dutenak eta gurekin izango da etapa osteko azterketan Aimar Etxeberria, finisher taldeko irundarra. Horten berriatuan irabaztako gizona. Jauna, Kaja Ruralekin, Eurokometarekin eta gaur egun finisherren da, Aimar Etxeberria. Eta Gonzalo Serrano, ziklista bizia, aficionatuetan hemen Euskal Herrian asko ibili zen Gonzalo Serrano. Eta Euskal Herrian ibiltzen zen gara, rasfero utzi zuen, Usarega. Non, Fermin, non? Ez tondo bailagan agian. Horron baitala. Bilabonan amaitutako urtean irabazi zuen Gonzalo Serrano. Aiztondo klasikoa gaur egun Txomin Perurena, Patxi Alkorta memoriala. Rudi Porter. Sei geratzen dira, saioa bukatzeko. Eta saioa bukatzerako eguzkia berriz ere San Juan plaza honetan. Eta bihar iparraldean izango da itzulia. Espaldiko partez, urteak dira. Iparraldean itzuliak etapa mailerarik izan ez duela, 50 urte. Hasiera hartako itzuliak sartzen ziren iparraldean, helmuga aurreneko aurrezpan ez mila beratzen 35 izan zen itzuliak, Gino Bartali izeneko
Italiar batek irabazi zuen etapa urte hartan batez, 3 ere irabazi zituen, Dino Bartalik, Baionan izan zuen etapa amaiera bihar Kanbon izango gara. Euskal bizikleta eraman zuten iparraldera, Donibane Loitzunera. 94an. Hori da. Azpiegitura aldetik eta ez da erraza, komplikazio asko ditu, baina uste dute ungarren urte hurrenean ahaleginak merez izan duela. Eta ibilbide hau behar bada teknikoki begiratuta aulxamarra izan daiteke, azken etapa bitartean ez dago oso etapa erakargarririk edo salkapen nagusia irauli daiteken horietarikorik, baina ibilbideak geure ikuspuntutik zerbait positiborik baldin badu, bai iparraldea eta Nafarroa ere bete-betean ukituko dituela eta pasako dela, eta uste dut hori ere gogoangarria eta azpimarratzekoa dela. Horrengo, amarra. Asai dago Roglic. Euskara espertu da, maiozu, saria eta trofea Fermin. Saria eta trofea materako, esku eman dio, Lusabiaga. Ekaitza pasada. Berak gala esan dit, aramendik, bosteko eman dit. Ez da egit. Epaile batekin nahastu gaur edo. Eta zergatik ez, Fermin aramendirekin. Zergatik ez, Fermin. Ja, podiumerako idea ziurtatua du Primoz Roglicek 5. itzulian etapa irabazi eta maiotoria soinera. Giron eta Espainiako bueltan orain arte parekatuta zegoen erlojuaren kontrako saioko garaipeni dagokienez, launa orain bat gehiago izango ditzulia. 5 eta 19. erlojuaren kontrako saioan 81. bere palmaresean. Serri normalean igoeretan erritmoa markatzen eta askotan ikusten dugun ibileraz txirrendulari baldatxori Quick Step taldeko gizona James Shaw Education First taldeko almugaratzen onere luze minutotik gora joango zaio atzerapena. Minutua, hortxe. 58 segundo. Berrintxu du, minutua edo 58 segundo. Hauek ere karapazik gabe, talde buru sendorik ez dute eta segurazki lasterketari mugimendua eman nahiko diote. Iesaldietan sartu, lasterketan hasi, favorito handioien itzaletik ospeletik ateratzen diren. Talde gizona datorren urteare sinatua dauka. Soldado Quick Stepekin. Iaz, giroa bukatuta, sinatu betzen 2 urterako. Gizona mugaratzen amaituko da etapa. Eta Horrontxe harriak izango dugu Primoz Roglic 5. erlojupeko batean itzulian garaile. Mira, zeze soinu ateratzen duen atzeko gurpil lentikularrak. Ziza. Zutik ezearen kontra egiten duen mugimenduan ateratzen den soinua da hori. Eta begira, espezialista ez dela, irudi horrek erakusten du. Espezialistarik onenak, alik eta posturarik aerodinamikoenean, orain berak hartu duen horretan, eserita atera dute aldapa ia osorik, tarte oso luzean zutik joan da. Peter Serri, gerrialdean eta bere zangoetan, iztarretan, hor jarrita zeraman garapen hori eserita eramateko aparteko indarrik, nonbait, bere buruari ez dio ikusi eta. Minutu horrentxe. Igotzaile polita da, Ruier Adria, borrokalaria oso. Katalana.
Honek badaki bihartik aurrera zer egin beharko duen. Hor bere taldekidearen lehendabiziko postua babestu eta lanean jarriko duten lehendabiziko gizonetakoa izango da. Talde osona dauka Primoz Roglicek bera babesen eramateko. Ordekarako eta lehendabiziko kilometroetarako Ruger Adria eta Mateo Sobrero, gero Bob Jangels ere bai, eta gero hor dauzka mendatarako Emanuel Buchmann, Maximilian Schachmann eta bereziki Jai Hindley. Giroa irabazteko txirrendularia, bere talde langile izango du, itzuli honetan Primoz Roglicek. Etapa izerako gizona proposa da, Gonzalo Serrano. Saikapen nagusirako etxetik ditzen hau zazpiko honetan. Nik uste dute Alex Aranburuk rekuperatu eta bere onera etortzeko intentzioa eta gero beste guztiak lasterketa mugitzeko. Roen Guerreiro postutxo bat egiteko, baina bez, etapa izerako. Bai hau, eta baita Alex Aranburu ere. Bata zein bestea. Inor itxituko denik, salkapen nagusian lor dezakeen postu baterak. Movistar, Education First, Jaiko, talde horiek, Grupamak, horiek uste dute lasterketari jokoa eman nahiko diotela. Godi hor dauka Grupamak, gora bera asko xamarrekin dabil, baina bestela bintzat uste dute Astana eta horiek izango direla lasterketa mugitzeko intentzio izan dezakete. Abel Godi, ez da bat ere bili Paris nintzen, bat erez, pero arazotxo egin zituen. Beste Romain Gregoire, Xabier iaz izan zen hemen, baina zen bat ere, Romain Gregoire. Oso gaztea da eta Gregoirenik barkatuko nioke, baina Godi Parinizen erretiratu egin zen, gero denbora luzez ibili gabe eta erretiratu beharrean izan zela eta orain berriro ere agertu eginda. Romain Gregoire bera, Tirrenon 13. postuen sailkatu da, Fauna Ardetxen Ayuso irabazteko lasterketan 2. postuen sailkatu zen. Roman Gregoirekin nik uste dut, Marma diotek, Gregoire eta Leni Martinez dauzkala gaztaro oso goizti erroien artean nabarmentzeko bigiza. Besteak beste, Logan Spitie eta asko baituzka Grupama taldea. Peter Serri, Andriarra, eta bihar esan dugu, bihar etapa kanbon amaituko da, eta biharko etapa ez dago alako zailtasunik, alako alapari, puntuagarri bakarra dagoela, uste dut sainatzeko igoera ezan xamarra, igoera ezaguna, gero gora bera, bai, bilbide gora beratxua, ingurua baita alakoa. Oso gora beratxua klasiko erara korritzeko aproposa, 2.300 metroko desnivel metatu dauka. Mendate oso seriorik ez, baina ordekagune ia apenas. Beraz, uste dut behira, Roman Gregoirentzat eta lehendik apuntatu naukan, Pitcockekin eta horrelako batzuekin batera, uste dut, era hortako zikilistentzat biharko aproposa izan daitekela. Asko daude, Ide Schelling eta klasikoetan eta txukun ibiltzen diren gizon horiek, uste dut bihar mugimenduren mas sortu nahiko dutela. Sprint perpeturik ez dago eta tankera hortako gizonentzat uste dut egoki izan daitekela. Alexaren bururentzat ere ez da. Puntuen egon ezkero. Aldrebes abiarkoa. Ondo egon ezkero, jakina. Ez da honen mite. Irino irabaztakoa gaztea. Peter Serri geratzen da saioa bukatzeko. Eta ja
Roglicen denbora gainditu da denez, ofizialki esateko moduan gara, etapa Roglicen dela. Etapa eta aurreneko maillot horia. Esloveniarrak 5. erlojupeko garaipena du Euskal Herriko itzulian. Bi itzuli dauzka bere palmaresean, gaurkoarekin 5 erlojupeko. Amazazpian, Eibarren irabazi zuen bere aurreneko erlojupeko Roglic, horrengoa Lodosan. 2021 Bilboko irabazi zuen. Eta azkena hemendik gertu, Hondarribian. 2022an aurreneko etapa gaur bezalaxe erlojuaren kontra izan zen, eta gaur bezalaxe Roglic izan zen etapak garaile. Azpen metroak Peter Sarrirentzat. Roglic aurrena Jaipain 7 segundora, Eskilmose 10 segundora, Euskaldunikoen Jon Izagirre 10. postuan 21 segundora, hori utzi du. Irunen egin den 10 kilometroko bakarkako erlojupekoak. Honen bestez amaitu da aurreneko etapa. Amaitu da Irungo erlojupekoa. Bihar Kanbo, etzi Altsasu, etzi Damu, Legutio. Urrengo geltokia itzuliak, ostiralean Amori eta Etxanon izango du eta azkena Ibarren. Eta hortxe duzue, aurreneko etapa honek, aurreneko 10 postuetan utzi duen zerrenda. 12 minutu eta 34 segundo, bataz bestekoa. 57,9 7 segundora bain. 3. postuan Matias Eskilmos. 4. Ebenepul, 5. Binego, Ayuso, Bokelan, Schachman, Haiter, Jon, Magnalti, Armirel, Del Toro, Buitrago, Pello Bilbao 16. Pelloren atzerapena 25 segundo. Congrats, Primoz. It was an amazing performance. How do you feel? Yeah, nice. Just happy. It's a very special race for you. I mean, I always enjoy the crowds and the people here, like I said, and yeah, it's a great start of the race. It was a very technical TT. Yeah, like I even missed the finish line at the end, but nevertheless. The outcome didn't really change because of that, so yeah, just happy to take it. The other favorites are behind you, 10 seconds behind Skilmos, 11 Evenepoel. Yeah, I mean, it's always like that. Some are in front, some are behind, but it was just day one. The easiest day, actually, but yeah, so yeah, we have to do our best and see day by day. You are in good shape after Paris-Nice? We will see. I mean, I just enjoyed it today, but like I said, today was the easiest one. I take it. So yeah, I'm just happy about it. Do you keep the yellow jersey until the last day? I mean, it would be nice, I mean, to have it after the last day. So yeah, a long way to go there. Thank you very much and congrats. Thank you.
Sepkus izan zitekela favorito nagusia eta lan egin beharreko txirrendularia, eta horretan nahiko egosko ribili ote zen zabaldu zuten Primoz Roglic. Eta hori harrigarri egin zitzaidan Primoz Roglic ezer baldin bada uste dut esanekoa txirrendulari hotzana eta borondate bikainekoa baita. Hortxe da, 34 urteko esloveniarra podiumean, Irungo podiumean, aurreneko etapa irabazita. Garaia morratu da gero, Primoz Roglic. 81 garaipena, eta erlojuaren kontrako talde guztiaren lana. Teknikoki, taktikoki, aurreko gunetan ere bai, ez dakit, gauza txikik, baina, bueno, pixkat detaile asko kontutan hartu izan ditugu, eta, bueno, ez bakarrikan Primoz, nik uste dut orokorrian taldeak aurre oso logupeko nahi dula. Primozek talde aldaketa izan du, egutegia ere aldatu du, neurri handi batean, aurten turra egin behar duenez, alegia, arrazoia bat zeuden, Paris-Nizan bete-betean ez lehiatzeko, kasu honetan. Ba, eta gero hori da, talde berria, gauza asko berri, ez? Taldean barron ere, jende asko ginen berria. Ni ere berekin lanian ez nintzen sekula ibilia. Ez dakit, irratetikan berari hitz egiteko moduen ere bai, ez dakizu, elkar lan bat egon bartu zen, eta elkar ezaguketa bat, ez? Orduan nik uste dut, gauza asko aldatu direla, eta aldaketa horietan askotan lehen da bizikora gauzak lekura eramatea ez da erresa, ez? Hortaz ikasi genuen, eta gero jarraitu genuen lanian, eta gaurkoan mintzat bere maila eman du nik uste dut, eta maitza ona. Patxi, lehen Alfonso Arroyok elkarrezketa egin dionean aipu bat egin dut. Nere irudipena den edo ez jakin nahi dut. Primoz Roglic oso sartuta dagoela iruditu zait. Muturrezura oso zorroztua. Argal dago, puntu-puntuan dago? Bagia zen, beira, gaur goizean talde protokolo dela da korredoren pixu hartzea. Ez dut behiratu, baina nik ere fin dagoela, baina
Paris-nintzatik baino lehenago, eta Paris-nintzatik eta onara oso langilea dela, buru belarri asko saiatzen dena, eta lana, jarraitu dugu, gure helburua asko mugitu gabe, ez? Eta, korredore oso berexia da, egiten duena asko maite duena, eta lehiatzea zoratzen duena. Patxi, Roglic ondo dago, Roglicen mailota jantzi du. Inguruaz, zer diozu? Binego, Ebenepul, Ayuso, jende asko dago. Ze espero duzue? Nik uste dut, guretzat ona da, irabaztea eta horrela hasitzea, baina argi dago, itzulian dago maila, Pogačar kenduta, nik munduko hoberenak hemen daudela. Beraz, maila izugarria da, ez bakarrekan liderren maila, baizik eta liderren taldeen maila. Eta nik uste dut, ondo da aurrean hastia, segundu batzu badauzkogu abantaila, baina ez dut ikusi inor gaizki. Ez dut ikusi inor atzearegi edo erlojupekoan poite egin duena, ez? Favoritoen artean, beraz, nik uste dut itzuli oso gorra izango dela, oso lehiatua, eta taldeek ere asko esan beharko dutenak. Baina zuen taldea ere, Patxi, ez dut ustean kamotz dagoenik. Lasterketa ibilbideri dagokionez, nire irudipenerako, ostirala bitartean oso etapa gogorrik ez dago. Kontrolatzeko nire aburuz, erresago izan daiteke eta zuek. Ruggiero Adria, Sobrero, Buchmann, Bob Jungels, Schachmann, gaur segulako erlojuaren kontrako saio egin duena. Hindley, oso talde sendoa daukazuek, kontrolanerako ere. Argi dago, talde oso indartxo ekarri dugula, Primozen inguruan behar genulako. Guk ere, esperantzau bagenolako. Eta argi dago oso talde orekatu eta indartxoa dugula, bai esperientzia eta bai gaztetasuna pixkate biak bermatzen ditun taldea, eta argi dago gaurko helburuetako batzen ez bakarrekan Primosek erlojupeko honaitea, baizik eta taldeak eta guztiek erakustea bere maila, ez? Ruggier izan ezik, pixkate euriaren kontuarekin ibilelako, baina beste guztiak ikusi nahi ere bai nola zeuden. Eta nik uste dut gaur erabitzu dula, talde ondo da. Ibilbideaz asko hitz egin da, azkeneko etapa dago hemen. Hausteko etapa azkenekoa izango da, bitartean irautekoa izango da Patxi eta gainsariek izango dute garrantzia. Lehia handia izango da, ez? Argi dago, azkeneko etapa bai, baina bitartean bai, ez dakit, etziko otxondoko igorenik ez dauten dut eta irtera hori oso berexia da, gero, laugarrengo etapan badago horko eskatxoren bate bai, minetxeko edo behintzat gauza probatzeko, bosgarrengoan denok dakigu zer dagoen, eta seigarrengoa bat iraz. Eta beraz, alde batetik gogortasunez izatea, talde indartxo izan ezkero, gauzak errezten ditu. Eta gogortasunez izatea asko zabaltzen ditu gauza. Beraz, kontorlanerako egia esan oraingoan, nahiago nuke itzuli gogortxagoa. Gorde indarra, Patxi. Azken etaparako bereziki gorde indarrak. Bai, Alfontxo? Gurekin protagonista handi bat, Igor Arrieta. Igor, lehenik eta behin, zuri erroipekoan tarterik txarrena egokitu zaizu. Kaskabarra euria. Bai, justo bagenek egun bostetan hor oportunidade bat zehola kaskabarra egiteko eta hola izan da ez, baina azkenen hola tokatzea eta jazta. Lurrera joan zara, zer aparteko gauzarik ez? Ez, azkenean pixkat rabia hori ez erorikoa izatea, baina ez zer grabea izan, oseak ondo. Gaurko erroiupekoan argi geratu da, taldea oso indartsu dagoela, Jay Bain, Magnalti, Del Toro denak indartsu daudela. Bai, azkenean hori notiziona baita ez, etortzean asterako, azkenen Rogli baita oso indartsu dago, baina ikustea gu baita talde bezala oso indartsu gaudela eta saietu baitezkela aste honetan maiotak entzen. Eta nola egin dizaiokezue aurre, Errogulitzi? Azkenen hemen itzulian egun guztiak dira zaiak, así que egunero seguro saiatuko gehala. Talde burua Juan Ayuso, uste dut? Bai, azkenen tirrenotik dator oso indartsu eta berarekin jongo geha. Eskerrik asko eta gozatu. Eskerrik asko zuei. Patxi, talde indartsua. Igor Arretak esan duen bezala, UAek lanak emango dizkizue. Talderik indartsuenetako bat izango baita bera. Bai, argi dago, eta nik uste dut, bera legune indurain sare nagusian edo urte guztian zehar.
Egunean matxinekin pixkat bromatan ibili nintzen, egunen oso hori entza ere ez dela gauza politika. Ez argi dago, oso talde indartxo dute, gainean nik uste dut moralez gainezka, ez? Egiten duten gauzak gehienak ondotatzeizkio, duten kalitatean eta gauzak ondik dituztelako, eta nik uste dut gaur egun behar bada dagoen taldurik indartxo dena, ez? Bizma Lisabaik argi dago oso talde indartxo kala, eta beste batzuk ere bai, baina orokorrean nik uste dut dela gaur egun taldurik indartxuna. Bueno, Patxi, gozatzeko egunak izango dituzu itzuliko aurreneko hauek, etxe inguruan, zu berakoa zara, baina, Hondarribia, Irun, ingurua ondo ezagutzen duzu, biharko etapa nondik nora ibili behar duen kontuan izan da. Alegia, Roglic maisu hona dauka, kotxean? Bueno, esan bezala ez, maitasunez prestatu dugu itzuli hau, guretzat, euskaldurentzat urran parekoa bada, eta, nire lan postuan eta nire erantzunkizun postuan, egia esan maitasun asko jarri diot itzuliari, eta ibilbidea nondik nola di joan badakigu, bihar, iparralden nire entrenamendu errepidetan ibiliko gara, eta txoko baiek erkizatu ditut, besteak ere bezautu dituzte, baina betire etxea jokatzea abantaila da. Eta etapa errez ari gara esaten, uste dut, emanaldian zehar esan dugula, igoera puntuagarri bakarra dela biharko ibilbidean, San Ignazioko, baina ordekan kilometro gutxi, gora espada bera, 1 euro. Hala da, iparraldeko ditu ez. Muño goxo horiek, goxua dire banaka jarrizkero, baina bat bestean gibeldik gainarrizkero, azkenian horiek ere mine matxe dute, eta ez da erraixa kontrolatzeko, gogortasuna ez da ikusten, baina hor dago. Bora Hans Rogen, gaur egun, Xavier, Patxi Bila eta ikusten da, gustora, ez dakit, erderaz esaten den lurreratzea talde aldaketa borara llegatze hori zer moduz barrenatu duzun, ondo zabiltzala entzun izan dugu, horrelako egunekin, oso ondo. Gustora, ezagututako etxia, egia esan azkengo urteak Movistarren bai, onak izan dire, asko ikasi dut eta esperientzia oso politia izan da, aberasgarria, baina bizitzan ia denak hasiera eta bukara bat daute, eta guain hemen bora, etxerako bueltak eta baten sentsazioa badut, gauzak batzuk aldatu dire, baina orokorrian taldea. Jendeare bai, ala? Ziklistak batez ere? Ziklistak bai, egia esan nire aurreko gara ikuste dut Bookman eta Shackman, Alata guztiz bere garaikoa esan du Fermin, baina futbolean ez bezala txirrendularitzan ez dago aldaketarik egiterik, baina bere gorpuzkerari eta Roglic bakarrik ez dago sartuta, zuzendariari bai eta... Etorreran ikusi dut. Uste dut, aulkian eta jokatzeko prest ateratzeko dagoela, inor gutxe egiten baldin badu. Kolorio da, beltza. Beltza falkatzik da. Oso ondo, Patxi, hasiera ezin hau eman diozuen, jarraipena asmatzen duzuen. Ez baita erreza izango? Ez da, inundik ere, esan bezala. Hemen partaritza ikaragarria da, eta argi dago jende asko osona dagoela, eta zaila jarriko dutela, baina, mentza, oentxe gaurkoa gozatu, eta, biharko da biharko. Segi ondo, Patxi, zorionak, eskerrik asko zai. Eta itzulion. Esan bezala ondo hasi du, ondo abiatu du itzulia Borak Roglicen garaipenarekin bosgarrenez erlojupeko irabazita Esloveniarra beste behin mailotoria soinean duela dugu, Borarekin aurrenekoz jaso ditu besoak, eta Xavier, berak ere azenolako aizeu fada sentitu behar duen orain ondorengo etapei begira, halako zailtasunik ez dago gainera, azkeneko ezagutzen du, azkenekoa behin baina gehiagotan egin du, azkenekorako badaki zer egin behar duen berak ere, eta duen gorputzaldiarekin esandakoa. Animoak gainezka dituela izango da Roglic. Aurkari orok merezi du errespetuen nola ez, eta beti egiten zaio edozeini alako zehar begiratu bat, eta hemen dagoen partaidetzarekin Roglicek izango du kezkaren bat edo beste, baina uste dut hasteko eta behin garrantzitsuena. Bera oso sasoi honean dago. Lasterketa ezagutzen du, birritan irabazia du, eta inguruan daukan taldea kontrolatzeko oso talde hona da. Eskarmentu handikoa, gaztetasun ere badago, eta bera uste dut berriro lider sentituko dela. Gainera, badakizu hasiera batean, Primož Roglic komunikabideen aurrean eta agertzen zenean, alako lehor ospe bat edo izan zuen, erantzun laburrak eta aserre xamarreta ibiltze ote zen, gaur Alfonsorekin, alai, irrifartxu eta konfietuta dagoela iruditu zait. Aurrera ingo dugu eta aurrera gazte batekin, Aimar Etxeberriarekin, irundarra, ziklista, ez da profesionala, baina uste du profesionalarako bidea egiten ari dela. Aimar, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, mila esker zuei, hemen momentu hau zuekin hitz egiteko aukera emategat.
Etapaz gozatu da? Hori da, gaur erlojupekoa izan dugu Irunen, asko gozatu dugu, azkenean etxeko lasterketa da eta oso gustora egon gara. Irunen orain urrena txikia zinela izan zen itzulia 2006an. Aurrez berriz 76an izan zen Irunen, gaur erlojupeko izan da munduko espezialistarik handienak itzulietako protagonista handia Pogačar izan ez denak hemen. Horrelako aukerak aprobetxatu beharra dago eta iruditzen zait gaur hor izan diren denborak probatu nahiko dituzula. Hala, Aimar, bihar ezpada etzi edo bizikleta hartu eta horiek utzi dituzten kronoak zertan diren zeurekin alderatzeko modua izango duzula? Hori da, gaur aurtengo itzulia oso, ni uste pelotoio mundialeko lasterketa hoberenak daudela, Pogačar ezir, baina ikusten dugu Primo Roglic, Vingegaard eta Renko Benepul, teorian Tour de Frantziako lehian egongo direla eta oso golpe pedale antzekotasuna dukatela eta oso polita izango dela aste hau. Ikuskizuna bermatua dago, astean zehar protagonista hauekin. Zutaz hitz egin behar dugu Aimar, irundarra eta konta iguzu, nondik nora ibilizaren, badakigu Kajarruraren hasi zinela, urren aiolo kometan, gaur egun finisherren, eta besoak behin baino gehiagotan jaso izan dituzula ere, badakigu. Istripuak izan dituzula ere, badakigu. Konta iguzu zerbait gehiago Aimar, zuri buruz? Hori da, hau nire hirugarren urtea afizionatu mailan da, aurten finisher taldean nago, lehen urtean eolokometan egon nintzen, eta demoraldi gogorra izan zen niretzako kotxe batekin istripu bat izan nuen. Uste gara honetan gainera, ez? Etzen apirila edo etzen? Bai, apirilan izan zen, justo, normalean maila honetan Espainiako kopatan 2 aste buru lasterketa gabe goten dira, eta goiz batean ateratzen nintzen entrenatzera, eta eraman zidaten aurretik, orduan gelditu nintzen aste batzuk bizikleta ukitu gabe, eta ezin nu Kopa Espainian helburua jarraitu, eta beste helburu bat jarri nintzen, udan mailan ondo ibiltzea, eta izan nuen ere lehenengo lasterketan erorketa txiki bat, lepo usaia utzi nuen, eta gero azkeneko partean bueltatu nintzen, eta ondo ikusi nintzen. Orduan talde aldaketa egin nuen, eta aurten dena ondo ematen ari da. Garaipenak aipatu dut, Xavier, bat falta zaio alere, ez du aparte izan, baina bat falta zaio, handia falta zaio. Ura lortu izan balu, alegia, Txobin Peruren Apatxi Alkorta memoriala, Aiztondo klasikoan 2. postuan sailkatu zen, bere kontrako jokabide izan zuten, bazekiten talde txon zikoazenean, Aimar zela gizonik azkarrena eta aurrea hartu zioten, baina berrietuan garaipena lortua da, Aiztondo klasikoan 2., Gerritan 3., Guadianan 8., bihar ibilbidea ibiliko den lekuetan Lesor Basken Birritan 3. postuan sailkatu da, bide horretatik jarraitzen baldin badu, Aiztondo klasiko irabazi gabe ere uste dut urrengo urtean behar bada. Ez dakit itzulia, baina profesionaletan ikus genetzakela Aimar Etxebarria. Oiartzunen ere bai, Aimar Ria zala, San Esteban saria. Hori da, justo Oiartzunen nire lehenengo lasterketa zen lepo holtzaia utzi eta gero, eta garaipena lortu nuen, niretzako oso garaipen polita, azkenean hilabete gogorroiek dena aztu ziren, eta urtengo denboraldia hasieratik ondo hasi nintzen. Lesor Basken hasi ginen, 3. postua lortu nuen, generalean lider jarri nintzen, eta hori da, biharko helmugan izan genuen 2. lasterketa, eta oso errepide polita. Aimar, zeratako ziklista zara? Denetik egingo duzu seguruenik, baina gustoen zeratako ibilbideetan modatzen zara? Ni ondo igotzen naiz postu luzeak, mortu motza barkatu, eta gero nire txispa daukat, orduan ongi defendetzen naiz. Me pizkato terreno eta txirindalari azkarra. Eta orain mugan zaude, adinez iruditzen zaitu orantxe, laster behar duela, jauziak. Baldago ezer, baldago... Hortxe gabiltza, gogor pedalai ematen, azkenean hoberen egiten aldirena lasterketak irabazi, eta postu hoberenak lortu, eta horretan gaude, bide honan gaude, eta espero dugu urren urtean itzulian, profesional mailetara pasua ematea. Afizionatu maila, barrutik ondo ezagutu duzu, talde desberdinak ezagutu dituzu, finisher taldean zabiltza gaur egun, finisherrek hor dauka, maila nagusian Ken Pharma, itxaropena bai, ez? Hori da. Itxaropena behintzat.
Kapenean, 21 segundora. Eta bai, neurri batean iragarpena bete egin dira. Eta Alfontxo, arratsaldeon zuri ere. Eta zuri ere, Fermin. Iragarpenak eguraldia aldetik zeudenak ere bete egin dira. Bai, ez genuen asko uste, etorri garenean. Ez, baina bete dira, azken dunean ez galanta bota du, denbora gutxian, baina, bueno, favorituek izkin egin diote, eguraldi txarrari. Eta, bueno, hor, zuek aipatu duzue, niretzat, enduen uste Rogliček irabaziko zuen ikasira batean, deben depuru jotzen genuen favorito moduan, baina Rogliček bigarren etapa horretan. Ibilbide gogaikarria itoa, baina gustagarria, inguru gustagarria eta pozik izango gara, Lapurdin, Kanbon, Xabier Usabiagak pikok zeukan biharko, banik, iaz bastiran etapa irabazi zuen Haiter indartxo ikusi dut erlojupekoan eta errenean. Izan Haiterrekin, agur esan behar dizuegu. Hemen ikusi beharkoa ikusi ditugu eta bihar hor izango da pelotoian Roglič mailotoria soinean eta esan dakoa bihar Lapurdin, Kanbon, helmuga eta gu, gauzak ondo, arratsaldeko 3 inguruan hasita zuzena izango dituzue. Honetan txautzeko dugu, mila esker eskainitako arretagatik eta besterik gabe, arratsaldeon Irundik.